Badakizue, oraingoan bi orduko saioa izango dugu, bi izlari ditugulako, alde batetik, hemen Maidernerekin, Hortzadar elkarteko profesionala, gure mugako ikasle hauekin, eta gero Igon sartuko da, dela Hortzadar ikastetxeko tutore bat. Orduan, azteko komentatu besteik ez, saio hau grabatu egingo dela, gero hurrengo astean zintzilik izango duzuela, eta, gaurkoa YouTubeen bidez doanez, ezin berdin du zuen mikroak nola dauden, baina txata irekia egongo dela abisatzen dizuegu, bai, saioan zehar, Maiderren azalpenak aurrera doazen enean, zalantzarik edo galderarik sortuko balira, idatzi lasai, eta bukaeran saiatuko gea denei alik eta hoberen erantzuten, bale? Asmoa da Maiderrek bukatzean bere gaiaren inguruko galderei erantzutea, eta gero Igonen saioarenak, baina ea bi ordu hauetan, biek bere hitzaldia, bere orduan ematen duten, eta denbora tarte badugun guztioni erantzuteko. Eta besterik gabe, orain konektatu zareten hori Maider daukago hemen, Hortzadar elkartetik, eta mugako gaitasun intelektuala duten gure ikasleen inguruan hainbat datu eta ezaugarri oso interesgarri emango dizuete. Baitza emango izut, Maider, nahi dezunean. Eskerrik asko. Bani Maider naiz, Hortzadar elkarteko gizarte langilea eta arduraduna naiz. Hortzadar da Gipuzkoako mugako gaitasun intelektuala duten pertsonen elkartea. Oain dela urte asko gaudela lanean, ez? Bai pertsona hauekin eta bai behien familiekin. Eta gure asmoa da pixka bat ezagutzera ematea, pertsona hauen ezaugarriak, eta ezaugarri horiek kontuan izan da pixka ze behar dituzten eta zenolako laguntza mota dauden, bai? Orduan, hasiko gea. Gaur egun bi gizarte langile gea taldean, gero programa eta zerbitzu desberdinetan beste profesional batzu daude, eta pixka eta hasiko gea definizio horrekin, bale? Hemen guk beti esaten duguna da, pixka kontestuan jartzeko, koziente intelektuala dala pixka bat guri ematen diguna pixka pista edo detailea erreparatzen badugu pixka bat pertsona hauen ezaugarriak kontuan hartzeko momentuan. Orduan, munduko osasun erakundeak esaten duena da, koziente intelektuala 70 eta 85 artean kokatzen dela. Hori da, gizarte osoan egindako media bat kontuan hartuta. Hor ikusiko dezute azpian dagoen grafika horretan, bai? Orduan, kokatzen den puntuazio horietan, hor ikusiko dezute borobiltxoan, nola da gizartearen bataz bestekoaren baino bajuagoa, baino desgaitasun intelektualaren baino altuagoan, bai? Kokatzen den koziente intelektual bat, bai? Orduan, guk alde batetik horri errepatzen diogu, baina gero diagnostiko hori osotasunean ikusteko beste ezaugarri batzuk ere kontuan hartu behar ditugu. Orduan, koefizienteaz gain ere egokitzeko gaitasunean ere defizit bat sortu behar da. Gutxienez, bi eremuetan, bai? Gero azalduko ditugu ze eremuak diren horiek. Ez daude ikerketa lan asko, baina bai dazkaguna gaur egun esaten dute gizartearen 11,6 eta 14 artean daudela kokatutak, bai, pertsona kopuru hauek. Orduan, hor ikusten dezute pixkat mapa horretan, hiru lurraldeetan zenolako populazio kopurua izan daiteken, bai. Oso garbi utzi nahi dugu guk ere konfunditzen dalako asko eta pixka zalantza asko sortzen duelako diagnostiko hau edo hitz hau eta askotan konfundituten da, baina zer da mugako gaitasun intelektuala. Guain ikusi dugu zer da, baina oso garrantzitsua da jakitea zer ez dan. Askotan konfunditu egiten dalako, bai? Etortzen dira pertsona asko, batzuetan diagnostiko ez oso zehatzarekin. Ez da, ikusi dugun bezala, legalki ez da desgaitasun intelektuala. Bai? Ez da desgaitasun intelektuala, ez da buruko gaixotasun bat, bai? Ez da arreta defizit bat eta hiperaktibitate nahasmendu bat, TDAH, ez da? Eta ez da nortasun mugako nahasmendu bat. Ez da trastorno limite de personalidad. Limite hitza hori batzuetan konfunditu egiten da, bai? Baina hor ikusiko dezute pixkat
adimen desgaitasuna pixka bat zer nola kontatzen dan neurogarapenean nahasmendu barruko afekzio talde bat, garapen aldian hasten dena, eta kontzeptuzko, gizartezko eta praktikako esparruetan funtzionamendu intelektualaren eta egokitzek portaeraren muka dituenak, hori da pixka bat azalpena, ez, adimen desgaitasunarena. Eta berez, ez da adimen desgaitasun bat, baino ikusiko dugula mugako gaitasun intelektuala duten pertsonek hor, ez, zailtasun parekoak dituztela, bai? Guk beti esaten dugu zenolako garrantzitsua da prebentzio lanketa bat egitea, bai? Pertsona hauek egunerokotasunean ekintzak garatzeko oztopoak izango dituzte eta haien gaitasun konektibo eta egokitzeko gaitasunetako ere mugak dituzte. Orduan, oztopo horiek esaten dizuten bezala, alde batetik da koeziente intelektuala eta bestetik bere egokitzeko zailtasunak. Eta egokitzeko zailtasun horiek agertzen dira ikaskuntzan, autonomia pertsonalean, erabakiak hartzeko eta gizartean parte hartzeko momentuan. Eta berezik izaten dira pixka testuinguru konplexuetan, transizioetan, edo eskaera handiak daudenean, ez? Hori bizitzako etapa desberdinetan ikusi egiten da, ez? Adibidez, gazteak edo adin txikiak direnean, pixkat izaten da bigarren hezkuntzan eskolan, edo bigarren hezkuntza bukatzen danean, transizioa pixka bat egitea lan mundura, edo heldu aroran izango dira, beste, oain ikusiko ditugun, beste indikadore batzuk daudela ere, adierazle batzuk daudela ere, pixka fijatu inbar gehala, zenolako egokitzeko zailtasun horiek dauden, ez? Orduan, prebentzioan lanketa bat egitea zentzua dauka, azkenean zaurgarritasun perfila da eta gizartean bazterkeria pairatzeko arriskua handia dago. Pixka zeintzuk diran faktore eragileak, bai? Hemen daukagu beti guk familia bat hartatzen dugunean eta pertsona bat hartatzen dugunean bere historiko guztia hartzen dugu kontuan. Ez bakarrik akademiko arloa, baizik eta txikitatik zenolako garapena izan duten, bai? Orduan horri pixkat erreparatuz, beite egiten dugu pixka bat ikusi ze faktore eragileak egon daitezken. Egon daitezke faktore biologikoak, baino jaio aurretik, afektuaren arazoak, amaren desnutrizioa, drogen kontsumoak, nerviosistema zentralean alterazioak, metabolismoaren alterazioak, hor egon daiteke jaio aurretik ere zerbait, bai? Erditzean egon daiteke, erditze goiztiar bat izatea, efektuaren agerpenea normala, anosia fetala, bai? Erditzeko momentuan igual izatea oso luzea, inorrez diola erreperatu horri, baina esaten ziotela familiari garapenean ez zuela inongo arazorik izango, ikusiko zala, baina gerora ikusita atzera botatzen badegu, batzuetan bai ikusten degula, badaudela hasiera batetik, faktore biologiko batzuk, bai? Haurtzaroan ere beste faktore batzuk izan daitezke, batean ume bat 6 urte arte modu normal batean garatu duela, hasten dela hitz egiten, pixkat ikasteko maila ona ere, eta batean gertatu daiteke, meningitis bat izatea, krisialdi epileptiko fuerte batzuk izatea, sukar oso altu batzuk izatea, eta batean momentu horta arte garatu duen hori, momentu batean ikustea, bizkanaka, kostatzen aitzaio gehiago ikastea, kontzentrazio maila bajoagoa daka, edo ez daka azaltzeko edo moldatzeko testuinguru desberdinetara gaitasun berdina. Pixka bat hor ikusten da, haurtzaroan olako zerbait gertatu danean, batzera pausu bat. Eta arientziasko arrazoiak ere egon daitezke. Bai? Guri etortzen zaizkigun familia asko, mugako gaitasun intelektuala dute, igual bere garaian ez dira, diagnostiko batetik joan, eta ez dute, agiri bat, eta ez dago paper bat, baina guk ikusten dugunean pixka familia, ikusten dugunean zenolako planteamenduak egiten dizkiguten, zenolako zailtasuna dituzten ere, bere seme-alabak dituzten ezaugarriak identifikatzeko eta ezagutzeko, hor konturatzen gea ere, familiak ere mugakoa dela, bai?
Eta gertatu daiteke ere, ingurumeneko faktoreak eragileak egotea. Faktore pedagogikoak eta kulturalak, adin bakoitzari dagokion estimulazio falta. Batzuetan estimulazio faltangatik ere, pertsona hori ez du garatu alduen mail hori. Eta bestelako arrazoi batzuk, izan daitezke istripu bat izatea, kolpe bat izatea, eta gaixotasun degeneratibo bat izatea, eta horrek eragitea mugako gaitasun bat intelektuala izatea. Zeintzuk diren ezaugarriak. Perfila pixka zaila da kokatzeko, ze azkenean gaur egun, denetatik ikusten dugu, edo zuek ikusten duzue, guk ja asko ere kokatua daukagu, baina badaude ezaugarri batzuk orokorrak direnak, eta gertatu daitekeela ere, beste zerbaitekin ere, esatea, honekin ere, bat dijoa ez, baina pixkatu osotasunean saiatu barkea ikusten, gero emango dugun informazio guztia kontuan hartuta, eta pixkat aber lortzen dugun perfila, piztea pixkat alarma hori ez. Orokorrean, adin guztietan eta etapa guztietan, nabarmentzen dela da, agerizko ezaugarri fisikorik ez daudela. Fisikoki ez dago, errasgo bat esaten zuela, honek laguntza behar badaka, edo zailtasun batzu dazka, ezaktzka, orduan horrek ez du bat ere laguntzen, beste desgaitasun intelektual mota batzuek bezala, pixkat, arreta guzti horri emateko, edo familiari informazioa emateko, lanketari egiteko, orduan horrek ez du bat ere laguntzen. Gero beste ezaugarri oso garrantzitsua da, adin intelektuala eta kronologikoaren artean desfase oso nabarmen badagoela. Hori, txikiak direnean ez da hainbeste nabarmentzen, baina bai bigarren etapan eta pixkate, 12 urtetatik gora, bai nabarmenagoa egiten da. Nabarmenagoa egiten da desfase hori, gero hitz egingo dugu hontaz. Zailtasunak ere ikusten dira batzuetan psikomotrizitatean. Normalean psikomotrizitate finoan, manipulatiboan, zerbait eskulanetan, edo lanbide ziketan baldin badaude, badaude arlo batzutan, ez dakit, karpinteria, edo beste nolako tresna batzuk erabiltzen dituztenean, motrizitate finoan ere zailtasuna dituztela, oso orokorra da ere, etapa guztietan eta pertsona guztietan emozioak erregulatzeko laguntza beharrak dituztela. Batzuetan, oztopo baten aurrean, nola erantzuten duten, edo arazo txiki baten aurrean, zenolako dimentsioa ematen dioten, gerora pixka bat erreparatuko diogu horri. Iniziatiba falta eta improvisatzeko gaitasun ere mugatua. Hori egunerokoan ere, nik uste zuek ikusiko ez zutela, ez? Ez badiozu aukerak ematen, edo ez badezu planteatzen, guazen egitera hau, ez? Edo guazen beste zerbait pentsatzea, ez? Gelditzen dira pixkator, zain, aber zenolako jarraibideak ematen dizkio zuen, ez? Eta momentu batean edo bestean zerbait zutena espero gertatzen balin bada, hor ikusten da blokeo modu batean edo sartzen diala eta zutela gaitasuna pixka bat beste estrategia batzuk aurrera eramateko. Ikusten da asko ere kontzeptu abstraktuak erabiltzeko zailtasunak, espazioa, denbora, dirua, ez? Pixka bat hori igual helduarora transizio horretan, baina bai eskolara juteko, nola plangintza eta egitea, edo ikasketa mailan, zerbait matematiketan, edo zerbait abstraktua danean, espazioa, denbora eta kostatzen zaio asko ulertzea eta barneratzea. Eta gero, despistatuten dute asko, ze memoria selektibo maila oso ona da, beste memoria mota batzuen kaltetan. Esatezu, baina nahi duenako, badaka gaitasuna, hontan, segunero lantzen nahi gehan zerbaitetan, ez da gai, ulertzeko eta hurrengo gunean modu autonomo batean aurrera emateko, eta batean, badaki, ez dakit, historiako, ez dakit, erromatar etapako guztia, edo errealeko jokalari guztiak dakizki, eta noa jundien, badago memoria selektibo bat oso ona, eta batzuetan despistatu egiten du horrek ere. Oinarrizko hizkuntzaren erabilera. Hor, beti esaten dugu,
bueno, ja pixka bat nerabean eta pixka bat hasten direnean zurekin elkarrizketa batean eta hitz egiten pixka bat eta gai baten inguruan hitz egiten, ikusten da batzuetan nola bueno, bokaulari aldetik eta zer nolako hitzak erabiltzen dituen, beti izaten da batzuetan pista erabiltzen dituen hitzak oso sinpleak dira edo dira esaldiak ikasitak, beste bati entzundakoak eta erabiltzen duela saiatzen dela esaldi hori sartzen elkarrizketa batean, baina ez dira bere esaldiak, edo saiatzen da pixka bat momentu hortan jarraitzen elkarrizketa hori, baina ikusten zaio pixka bat hor mugatua ere. Eta gero bizitza, oso kontuan hartu behar da. Bizitzako etapa guztietan, beti laguntza behar batzuk izango dira. Intentsitate eta arlo desberdinetan, pertsona desberdinen arabera, izango dira behar izatea batzuetan edo bestetan, baina txikitatik helduarora begira beti izango dituzte laguntza beharrak, bai? Hor ikasketa edo eskola garaian eta hezkuntza garaian ikusten den bezala, arlo pertsonalean eta bizitza pertsonalean ere behar izango dituzte laguntzak. Ikusten da? Markatu, Aber ikusten dezuen. Bueno, gure asmoa dela pixka bat orain, ezaugarri orokorrak pasa ditugula pixka bat, ezaugarriak pixka bat ematea arloka. Bai? Gure lan egiteko modua da, gure metodologia da bizita kalitateako metodologia bat, eta metodologia horretan beti arlo batzuk daude guk lantzen ditugunak, bai? 8 dimentsioak dira, eta horiek pixkanaka, banan jungo gea pixka bat adierazten, bai? Ze indikadore daude, ze adierazle dauden arlo bakoitzean. Arlo bakoitzean guk bai identifikatzen ditugu laguntza behar batzuk daudela. Markatu? Bale. Oain bai, bale. Ikusten dezuten bezala, gu beti pertsona erdugunean jartzen dugu gure esku hartzea egiteakoan, eta bizitza kalitate bat bermatzeko esan dugun bezala, bizitzako etapa guztietan laguntza behar bat izango dela, beti hartzen ditugu kontuan 8 dimentsioak. Eskubideak, ongizate fisikoa, ongizate emozionala, ongizate materiala, pertsonen arteko harremanak, autodeterminazioa, garapen pertsonala eta gizarteratzea. Orduan, beti elkarrizketa bat eta balorazio bat egiten dugunean, kontuan hartzen ditugu 8 dimentsioa hauek. Bai? Bueno, eskubideak. Gor, beti esaten duguna da, pertsonak bere behar espezifikoak sozialki, judizialki eta instituzionalki aitortzeko eta bermatzeko behar dituzte pixka bat laguntza behar batzuk. Behaiek bere kabuz, ez dira gai, esateko bai da, nik badazkat laguntza behar batzuk, eta laguntza behar hauek, diagnostiko bat lortzen baldin badet, edo nolabait aitortzen baditut, nire bizitzan zehar laguntza horiek bermatutak egeldituko dira, eta laguntza hori jasotzeko aukera edo eskubidea izango dut. Orduan, horretarako ere, pertsonak laguntza behar dute, bai? Haien eskubideak ezagutzeko eta baliatzeko, laguntza beharra ere. Batzuetan ezakite, zerbait gertatzen zaienean, zer egin behar dute, nora jo behar dute, zeinen laguntza eskatu behar dute, orduan hori etapa guztietan, eskola garaian ere igual ikusten da, arazo bat izan dut, eta ezakit noren ajun behar dut, edo ezakit nola kudeatu egoera hori, orduan hori gertatzen zaie etapa guztietan. Eskola garaian izan deteke, ez naiz ondo sentitzen, edo arazo bat izan dut beste ikasle batekin, edo ez nago gustora honekin, edo ez naiz ondo sentitzen, ezakit noren ajun, bai? Eta helduaroan gertatu daiteke, pertsona batek ere izatea arazo bat, eta ez dakila lan kontestu batean adibidez, norena jo, ez? Pixka bat lan munduan dagoen pixka bat arloak edo dauden jerarkiak edo dauden, ez? Pertsona referentziazko pertsonak hor pixka bat galdu iten dira. Laguntza pertsonalizatuak
malguak sustatzeko beharra, bai, ikusten da. Azkenean pertsona hauek danak desberdinak dira, gu bezala, eta laguntzak pixka bat egin behar da egokitu bere pertsona horren arabera, eta horretarako ere eskubide hori badaukate, eta horretarako ere bultzatu behar da pixka bat pertsona horiek laguntza personalizatuak eta malguak izatea. Ongizate fisikoan ikusten duguna da, orokorrean ere, ez dugu esan behar denak dituztela zailtasun hauek, baina orokorrean ikusten dena da, indikadora adierazle bat dela, osasunean, elikaduran eta higienean, orokorrean, ohiturak egokiak edukitzeko eta mantentzeko laguntza beharrak daudela. Guk egia da, hartatzen ditugun pertsonak, hartatzen ditugula 12 urtetatik aurrera, bai? Orduan, hor bai, pertsonekin hitz egiten eta familiekin hitz egiten ikusten dena da, familia oso gainean egon behar dela, bai, rutina hauek mantentzeko eta mantentzeko modu egoki batean. Bai, askotan elkarrizketak egiten ditugunean familiekin, esate digute, bai, badaki, ez? Dutxatzen, noski. Badaki, ez? Zerbait prestatzen bere kabuz, edo badaki, ez dakit, badaki osasuna baldin bada, badaki zer dan osasuntxua eta zer ez. Bai, badaki, baino familia egon behar da gainean batzuetan asko, rutina horiek mantentzeko. Edo gogoratzeko rutina egoki horiek zeintzuk diren, ez? Dutxatzea egunero, edo arropa nola aldatu behar duzun dutxatu ondoren, ez dezula erabili behar. Ez da ikusten askotan etapa honetan, zuek zaudeten etapa honetan ez da ikusten, familia dagoelako oso gainean. Eta seguramente gainean, baino adinari ez dagokion bezala, bai? Baino bai ikusten dela, orokorrean hau mantentzen dela. Eta gero jarduera fisikoan ere, planifikatzeko momentuan eta gauzatzeko momentuan ere ez dira autonomoak guztiz. Medikura juten badia adibidez, eta ematen badie jarraipibide batzuk, jarduera fisikoa egitea, elikadura pixka bat zaintzea, eta menu batek planifikatzea, hor, zailtasuna dituzez badu norbait kanpotik antolakuntza hori planteatzen, bera jarraitzeko. Hor, jarraitzeko arazorik ez du izango, baina norbait gainean izan behar du antolakuntzan eta jarraitzeko mantentzeko horretan. Ongizate emozionalean, aurretik esan dakoa bez pixka bat, ez? Pertsona hauek bere etapa guztietan nabarmentzen dute eta kontzientea dira. Kostatzen zaiela, erritmoa jarraitzea, eskolan, betidanik kostatu izan zaie, orduan, alde horretatik autoestimua bajoa daka. Gaitasunekiko kontzientzia ere eskasa, bai kontrolatzen naiz, kostatzen zaitela, baino ni gai naiz, ni autonomoa naiz, ni gai izango naiz, eta ni besteak bezala naiz, eta aurrera egingo dut, bai? Hor, kontzientzia eskasa hori, pixkanaka landu egin behar da, ze azkenean hasiera batean igual badakate gaitasuna beste bezala jarraitzeko erritmo batean, baina iritsiko da puntu bat, igual praktiketarako garaian, edo lanbide ziketatik beste aurrera pauso bat, edo transizio bat egin behar dela, eta etapa horietan, batzuetan kontzientzia eskasa dakatela. Emozioen regulazioa eta kudeaketa. Hoi esan dizuen bezala, ez? Kostatzen zaie asko emozioak erregulatzeko. Gehienetan, zerre pasatzen zaienean, ez dakite nola kudeatu, eta naiz eta momentu horretan lanketa bat egin, azaldu hori nola saiatu behar diren pixka bat konpontzen arazo hori, adibidez beste gelako batekin pasaba zaie zerbait, nola konpondu behar duten, zentzuk diren, pixka bat gaitasunak, pixka saiatzen zara lantzen beharekin gaitasun sozialak, eta nola egin, eta zer dan egokia eta zerrez, batzuetan naiz eta hori landu momentuan, gero orokorrean beste momentu batean pasako zaie beste zerbaitetan, eta ikusiko ezuen nola berriro errepikatzen da ezin duela pixka bat erregulatu eta kudeatu egoera hori. Askotan ikusten da ere, porrota jasotzen dituztenean, eta frustrazio hori motxila hori pilatzen goazen hainean,
tolerantzia txikia ikusten dela, ez? Batzuetan esatezu, bueno, ez da ezer pasatzen, ez? Ez zaizu atera ondo, hurrengoan, baina nola atzetila badijoazte, ez? Ibilbide horretan jasotzen porrot asko eta zailtasun asko eta frustrazio asko, azkenean, batzuetan gertatzen da, tolerantzia txikia ikusten dela. Eta horrek eragiten du ere, bere ongizate emozionalean ere, antsietate eta depresio kuadro probabilitate handiagoak ikustea, bai? Askotan guk ikusten duguna da, etortzen direnean gure gana, familiak olako arazoak aurkitzen dituztenean emozioen erregulazioan, edo tolerantzia txiki horretan, frustrazioaren aurrean, animo pixka bajugo baten aurrean, edo pixu horren aurrean, batzuetan bideratu izan dituzte osasun mentalera, bai? Psikologo batena, pixka bat, hemen ikusten dituzuen adierazle guzti hauek, pixka kudeatzen saiatzeko, gaitasun sozialak pixka garatzeko, harremanetan garatzeko pixka bat, bere zailtasunak, animo baju hori, baina azkenean hor, batzuetan ikusten dena da, igual urte batzuetan dijoaztela psikologona juten, eta ez dagoela klinika bat justifikatzen duena ere zerbait dagoela, bai? Baina bai, puntutxo bat hor badago, eta puntutxo hori, azaltzen da antsietate eta depresio puntutxo hori da, orain ikusiko duzuten motxila handia hau gainean dakatelako, bai? Orduan horri inbar deguna da pixka bat saiatu identifikatzen aldan lehenago, eta bideratzen pertsona hau, bai? Ibilbide egokitu batekit. Ongizate materialean, hau da pixkat orokorrean zer suposatzen du, ez? Pixkat gerora begira, helduarora begira, baina bai hasi behar dela pixka bat ikusten eskola garaiatik, eramango diola gero laneatzeko prozesu bati, nola eduki akademikoak eskuratzeko eta finkatzeko denbora gehiago behar dutela, bai? Gaitasuna dakate ikasteko, bai? Baina bere erritmora, bai? Beste erritmo hori egokitua izan behar da, eta materiala batzuetan ere, modu egokiago batean azaldu bartzaio, laguntzeko pixka bat garatzen beha alduen mai guztia, bai? Eduki teoriko horiek, abstraktuak direnean eta hizkuntza konplexua danean, azkenean jarraibideak luzeak ere ulertzeko zailtasunak aurkitzen dituzte, bai? Orduan ez bakarrik denbora, baizik eta eduki batzuk ere egokituak izan behar dira. Horrek eramaten digu, mugak izatea pixka batez, ere ikasketako plangintza horretan, antolakuntza horretan, jarraipenetan eta arreta mantentzean. Arreta mantentzea hau batzuetan konfundituten da, lehen esan dugun bezala, arreta arazo batekin. Eta batzuetan diagnostiko horrekin ere etortzen dira. Eta batzuetan medikatuak ere etortzen dira. Eta ez da hori. Ez da hori, egia da, dagoela arreta mantentzeko arazo bat, eta igual ez dute klasea jarraitzen, orduan ez dutela jarraitzen, jarraipen luze horiek, edo nola azalduta dagoen material hori, orduan arreta, galdu dute, despistatuten dira, baina ez dutelako jarraitzen erritmoa, bai? Baina ez da arreta arazo bat dagoelako. Ikaskuntza erritmora egokitutako prestakuntza eta lanbide baten beharra dago, noski. Esan dugunaren arabera, bilbide egokitu bat eta ikaskuntza erritmo bat egokitua behar dute, behaiek gai izateko erritmoa jarraitzeko. Ezin dute behaiek erritmora jarraitu, baizik eta erritmoa jarraitu egokitu behar da behaien gaitasunetara. Gaitasuna badago, orduan da pixka kontestua egokitu behar dana pertsonaren beharretara. Bai? Orduan ikusten denara etapa honetan ere, gainerako ikasleekin alderatuz pixka bat, kualifikazio azkenean maila bajuagoa lortzen dutela. Bai? Batzuetan DBH-ko titulua ez dute lortzen, edo lanbide heziketara joaten direnean, azkenean saiatu indira eskolatik ere esfortzu bat egiten, pertsona bera esfortzu bat egin du, egonda, pixka bat lanketa guzti hori egiten, eta pixka bat ateatzen da, batzuetan titularekin, beste askotan ez, baina ikusten da ere lanbide heziketara joaten danean ere hor azaltzen direla behar berdinak, lanbide heziketak igual ezaka aukera egokitzeko eta behar horietara pixka bat pixka bat metodologia eta dana antolatzeko behar guztietara,
eta hor azkenean pertsona ere ezin du erritmoa jarraitu eta batzuetan ez du lortzen kualifikazio maila oso altua. Orduan horrek eragiten du ere enplegu prekarioen intzientzia handiagoa izatera eta egonkortasun eta babes soziala eskasa izatea. Hurrengo arloa izango zen pertsonen arteko harremanak, bai? Hor, bai, agerian gelitzen dira pixka bat harreman sozialak eta afektiboetan sortzeko eta mantentzeko arazoak daudela, bai? Lagunak egiteko eta lagun horiek mantentzeko. Hor eskolan asko ikusten da, ordu asko pasatzen dira, ez? Eta nik uste dut hor beti fokoa jarri behar dugu nola harremantzen diren. Askotan ikusten da, adineko pertsonekin igual ez diala hainbeste egoten, eta igual egoten dirala gehiago, igual beste adineko pertsonekin, pixkate txikagoak direnekin, edo, helduaren pixka bate babes hori bilatzen dutela. Edo bestela taldean daudela, baina ez dutela parte hartzen gehiegi, bai? Hor, zailtasuna dazkate adin bereko pertsonekin gustuak eta interesak partekatzeko. Orduan batzuetan daude hor, bai, talde baten barruan, baina ez dute parte hartzen gehiegi. Ze azkenean interesak eta gustuak desberdinak dira, batzuk aidea hitz egiten, ez dakit, 16 urteko gazte bat dago hitz egiten, este buruan zer egingo duen eta neska laguna eta igual parrandara dijoala edo ez dakit zer, eta hauen bizitza edo ritmoa desberdina da, eta bizitzako momentu horretan, beste adin txikoago batek dazkan gustuak eta intereseak dira, batea dijoala, ez? Dakit zer serie ikusi duela telebistan, igual pixkat infantilagoa dela, edo, neska lagun horren munduan, edo bikoteen mundu horretatik oso urrun daude, eta hor, infantilagoak dira, eta batzuetan ere, kostatzen zaie, hori, adine horrekin beste pertsonekin ere gustora egotea, eta behaiek diren bezala ere azaltzea, ze olako gauzak eta kontatzen dituztenean, besteak igual parra egiten diote, eta zu, zetxorakerik, eta azkenean zer egiten dute, pixka bat, edo isildu egiten dira, edo baztertu egiten dira behaiek pixka babesteko, edo saiatzen dira pixkat hor harreman horietan ere, taldean egoteagatik ere, edo zer gauza egitea, edo zer gauza esaten zaiena jarraitzea, eta arazoetan sartzen dira konturatu gabe zen olako, ondorioak izango dituzten, ez? Olako portaerak edo gauzak egitea. Orduan, gizartean ikusten dugu, ez? Helduaroan ere olako kondukta jarraitzen badituzte harremantzeko eta lagunen artean egoteko, gizarte bazterkeria edo mendekutasunean oinarritutako harremanak harremanetan sartzea eta arriskuan egotea, bai? Autodeterminazioa. Hori oso garrantzitsua da ere lana egitea, bai? Bere bizitzaren inguruko erabaki egokiak modu autonomo batean hartzeko laguntza beharrak dituzte. Igual hor ikusiko dezuten nola ez dakite erabakitzen momentu batean zer egin nahi duten, edo ze gustatzen zaien, edo bukatzen balin bada derrigorrezko etapa, edo bukatzen balin bada lanbide heziketako etapa bat, gerora begira pixka galduta bezala, ez? Orduan, egin behar dana pixka bada lagundu bartzaio erabaki horiek hartzen, bai? Modu autonomo batean, jarri bartzaile pixka bat eta helduaroran ora ikusten dugu, ez? Jarri bartzaile pixkat mai gainean zenolako aukera desberdinak dituzten. Bizitzan aurrean, ez? Hemendik aurrera informazio martzaile. Egoera honen aurrean, testu inguru honen aurrean, erabakiak hartu behar dituzu, eta hauek dira, erabaki bakoitzaren aurrean dazkazu aukerak, eta aukera hauen alderdi positiboak, negatiboak, ondorioak, eta horren arabera bai izango direla gai, pixkat autodeterminazio hori garatzen jutea. Baina aukera horiek maien gainean jarri behar zaizkio, eta ondorio positiboak eta negatiboak ere aurrean jarri behar zaizkio. Bizitzako helburu eta espektatiba errealak ere zehazteko laguntza beharra. Batzuetan pentsatzen dute, egingo dutela, ez dakit, lanbide heziketako gradu, ez?
altu bat, egingo dut ezakit zer, eta egunerokoa erakusten digu igual ez dagoela momentu honetan prest, edo ez du izango gaitasuna horretara iristeko, eta batzuetan espektatibak, ez bakarrik arlo ez hezkuntzan, baizik eta beste bizitzako eremu batzuetan ikusten da espektatibak oso ez errealistak izaten dituztela. Egoera baten aurrean ere, esan deten bezala, ez? Alderdi positiboak eta negatiboak jarri bazaie pixka aurreikusi behar dituzte, bai? Garapen pertsonalean ikusten dana da pixka bat, haien adineko pertsonekin alderatuz ere ezagutza eta garapen txikiagoa, bai, izan dutela. Familiaren gehiagizko babesa batzuetan, bai, batzuetan etapa helduaroako etapa horretan ikusten da, igual 20 urteko edo 25 urteko gazte batek ez dakila bakarrik gelditzen baldin bada sukaldatzen, ez daki etxeko rutinak mantentzen, ez daki gurasoak ez baldin badaude nola jun toki batetik bestera, edo ez daki antolatzen edo kudeatzen aste bat adibidez, gurasoekin ez baldin bada egoten, ez? Eta helduaroran ere, bizitza independienteko plangintza batean aurrean ere, ez daki oso ondo nola egin. Orduan horrek eramaten digu konklusiora eta ikusten dugu egunerokoan familiak gehiegi babesten dutela gaixuak bezala eta nola ez diote egingo, ez? Beste seme alabekin konparatuta, beti kostatzen zaie identifikatzea edo onartzea zailtasun batzu daudela, baino aldiz ere gehiegi babestu egiten dituzte, ez? Hezkuntzari loturiko garapen pertsonala gauzatzeko ibilbide egokituen beharra. Bai, esan dugun bezala, ez? Bere garapena hori eta bere gaitasun guztiak garatzeko ibilbide egokituak beharrezkoak izaten dira. Egiten dituzten jarduerak arrakastaz betetzeko, produktiboak eta sortzaileak izateko ere laguntza beharrak dituzte. Bai? Eta gizarteratzean, laguntzak beharrak izate dituzte komunitatean hainbat ekintzetan, bai? Batzuetan izen emateak, kudeatu behar baldin badute, errenta aitorpen bat, RGI bat, administratibokin behar baldin badute izen emate bat poligiroldegian, edo pixka bat papeleo horien aurrean ere, eta eraman behar diren pauso horien aurrean ere galdu iten dira. Orduan gizartean ere, komunitatean ere, eta ekintza komunitarioetan parte hartzeko laguntza beharrak dituzte. Eta gero rol komunitarioak ere bere gain hartzeko, ez? Adibidez, tokatzen baldin bazaie, ez dakit, eskolan izango da igual talde lan batean, bera izatea aurkezten duela, edo pixkat plangintza egiten duela nola ingo duen aurkezpena, baino gizartean eta gero helduaroan izan daiteke izatea, ez dakit, etxean bizi dira bakarrik, eta azkenean tokatzen zaie komunitatean ere izatea, ez? Lehendakaria, ez? Eta kudeatzea hor tokatuko zaizkion, ez? Bete behar guztiak, hor ere, helduaroan ere ikusten dira, rol komunitario horietan ere zailtasunak dituzte modu autonomo batean parte hartzeko. Egoera ez ezberdinei aurre egiteko harreman sarea edo zerbitzuen laguntza baten beharra, bai? Hor guk elkarte bezala adibidez gizarteratzean, badazkagu programa eta zerbitzu ezberdinak gizartean parte hartzeko eta modu autonomo batean bizitzeko eta garatzeko nola behar dituzten gure babes sistema edo programa sistema hori, bai? Hau da pixka bat guk laguntza eta bizikalitatearen eredu horren barruan kontuan izaten ditugun eragile, faktore batzuk, ez? Direla azkenean baloreak, bizitza independentearen dimentsio individualak eta familiarrak kontuan hartu behar direla, laguntza sistema bat oso garrantzitsua dela izatea, hezkuntza, familia, arlo soziala, osasun sarea ere oso garrantzitsua danak konektatuak egotea sistema guztiak, eta gero, baldintza errestatzaile batzuk egotea, ez?
Ze gertatzen da, identifikatzen dugunean ikasle batek, bueno, gertatu daiteke susmoa izatea, bueno, edo bai da, orain saiatzen nahi gea, ez? Igual pertsona batzuk identifikatzen entzuten nahi gean guzti honekin eta zer egin dezakegun, ez? Bueno, badaude eskola asko orientatzaileak dizutela eta pixka bat horrera, ez? Horren pixka bat orientazioa eroskatzen dezutela eta bea badaki nola egin behar duen diagnostiko bat lortzeko eta daude beste eskola batzuk nun ez dago figura hori, ez? Orduan, horretarako beti gonbidatzen dizuegu guregana jotzea, arazorik gabe, deitzea, esatea bida ikasle bat daukagu, ezagarri hauekin, despistatu egiten digu asko, ez dakigu oso ondo zer izan daiteke, baino ikusten dugu igual ez dagoela prest, bueno, bai bide arrunta batetik jarraitzeko, edo bigarren erdi gradu batera pasatzeko, igual gehiegi da, ez dakigu, baino igual lehenengo diagnostiko bat behar dugu, ez? Bueno, gainetik esango dizuet, bale? Diagnostikoa nola lortu daiteken? Pertsona horrek dituen pixka laguntza beharrek nondik nora bermatu, ez? Egoera ulertu dezagun, bai? Ulertu dezan pertsona eta familiak ere, ez? Eta egoerari aurri nola egin dezakegun. Orduan, diagnostikoa lortzeko, lehen esan dugun bezala, froga objektibo batzuen bitartez, koziente intelektuala neurtu behar du, bai? Eta kontziente intelektuala horren apartez, edo aparte, bai, bi alderdi dira. Alde batetik kontziente intelektuala, froga objektiboak, eta bestetik froga osagarri batzuk. Froga osagarri batzuk, nun, kontziente intelektuala aparte, beste gauza batzuk kontuan hartzen dira, ez? Arreta mantentzea, pixka bat zenolako gaitasuna dituen, ez? Beste arlo batzuetan komunikazioan, memoria de procesamiento, memoria, pixka gauza guztiak aztertu ondoren, non kokatzen da pertsona honen koziente intelektuala. Eta gero, esan dugun bezala, beste arlo gutxienez hemen azaltzen diren bi arlotan, 18 urtetik baino lehenago ere, identifikatutak izan behar diren laguntza beharrak, ez? Gutxienez bitan. Hor dazkatu zute pixka bat zerrendan, ez? Trebetasun akademikoak lana, zainketa pertsonala, etxeko bizitza, trebetasun sozialak, baliabide komunitarioen erabilera, helduari dagozkion erantzunak hartzea, osasuna eta segurtasuna, diruaren kudeaketa eta administrazioa, autokontrola eta aisialdia. Bai? Gutxienez bietan ere zailtasunak agerian egon behar dira. Horrekin batera, orientatzaileena jun, edo bestela guregana jun, eta oso garrantzitsua da diagnostiko bat izan, kokatzea pixka bat, gero orientazio egokiak ere emateko. Gerora begira eta helduarora begira guk bai saiatzen gea diagnostiko bat baldin badago eta mugako gaitasun intelektualan diagnostiko bat baldin badago, laguntza batzuk jasotzeko, programa batzuen parte izateko eta orain izango dugun bezala hauetan pixka bat aukera izateko parte hartzea garrantzitsua ikusten dugu bermatu izatea diagnostiko hori ziurtagiri baten bidez, bai? Akreditazio ofizial bat izatea. Desgaitasuna baloraziora zertarako jotzen dugu, enplegu abestuera eta hobari ekonomikoak ere enpresantzako daudelako, eta sobre todo lanbideko lehenengo esperientzia horiek bintzat testu inguru babestu batean izateko. Pertsona hori oraindik garraitu behar ditu hainbat garapenean arlo soziala, gaitasunak, trebetasunak, eta denbora gehiago behar du horretarako. Bai? Orduan, gertatu daiteke, hasiera batean testu inguru babestu batean behar izatea bere garatzeko prozesu hori egitea, eta pertsona hori denbora batean prest egotea salto egiteko enplegu normalizatu batera. Baina lehenengo esperientziak eta lehenengo bukatzen zaionean bilbidea akademikoki eta mundura jun behar denean saltoa oso handia da, transizioa oso handia da, eta denbora batean edo urte batzuk bai behar ditula behintzat pertsonaren arabera, baina beti ikusten dugula bide bat izan daitekeela desgaitasunaren ziurtagira izatea mahai gainean, horrek lagunduko jolako transizio horretan. Gero prestazio eta laguntza ekonomikoak daude ere desgaitasuna baina etortakala, gure programak eta zerbitzuak ere batzuk aldundikoak dira eta horretarako desgaitasuna onartuta izan behar du. Eta adibidez, bizitza independenteko programa, modu autonomo batean bizi direnak edo bakarrik familia sarea zuaten pertsona batzuk bakarrik bizi direnak ere jarraipen bat izateko eta bizitza kalitate bat izateko eta modu autonomo batean bizi gai izateko gure programan parte hartzeko desgaitasuna ere aitotuta izan behar du.
hezkuntza eta prestakuntza egokitua izateko ere batzuetan beharrezkoa da, deskontuak eta abantaila sozialak ere ekartzen ditu desgaitasuna agiriak, eta gero, bueno, heldu aroran ere, 18 eta aurrera, desgaitasuna aitortuta baldin badaukate, badaude oposaketa publikoak aurkezten ateratzen direla, administrazioak ateratzen ditu desgaitasuna intelektuala duten pertsonentzako. Esan dugu ez dela desgaitasuna intelektuala, baino normalean oinarrietan idazten duten bezala, hauek kanpoan ez dira gelditzen, mugako gaitasun intelektuala dutenak. Orduan, bai gai dire, enplegu publikoetan tako oposaketan parte hartzeko eta postu horietara iristeko. Bai, ze bestela oposaketa normalizatuetan, ez dira gai, azkenean temarioa ez dago egukitua eta ez dira kontu hartzen pixka bat behaien beharrak. Horrez aparte, batzuetan mendekotasun balorazioera jotzen dugu ere, pixu batera bideratzeko pertsonak heldu aroran, edo laguntza pertsonalako prestazio ekonomikoa batzuk ere lortzeko, baina pixka batzuei igual kanpon gelditzen zaizue. Eta gero guk egiten dugu pixka familiekin ere lanketa egiten dugunean eta kontzientzia lan hori egiten dugunean saiatzen geanean pixka orientatzen familia etortzen direnean, batzuetan etortzen direnean ere egia da, esan behar dela, pixka ja berandu gabiltzala. Bai, berandu gabiltzala, depende ze urtekin, nola, noiz etortzen diren, ez? Etortzen badia ia oinarrizko lanbide heziketa oinarrizkoa gaindituta dakatela adibidez, hor ja ikusiko dezute ezin dela beste ibilbide egokituago batetik joan, ez? Batzuetan familia nahi duela titulua lortzea eta nola ez dut titulua lortuko. Bueno, titulua lortu dezakete beste ibilbide batetik. Ikusi dezakegu hor oinarrizko lanbide heziketatik pasa daitezkela 3 urtetara, bai? Eta 3 urtetarako horretatik ere akreditazio bat lortuko dutela, ez? DBH-ko akreditazio bat bezala. Orduan horrek lagunduko jo ere jarraitzeko, bai? Baino ibilbide egokitua, bai, edo behintzat behaiek behar duten kontekstu hori eta ibilbide egokitu hori ondo fikatu errepartu behar diogun nundikan laguntzen diogun. 18 urtekin baldin badaude lanbide heziketako titulua lortu dutela eta erdi gradu batera ezin daila pasa, aurkitzen ditugu ikasleak hori 18 urtekin, 20 urtekin, daudela ja, ez dakitela zer egin. Ja bilbide hori ja bukatu zaiela, orduan oso garrantzitsua aldan hainean ere bilbide hori jarraitzea, aldan garapena handiagoa lortzea, autonomi maila lortzea, gerora, trantsiziorako, lanerako prestatuagoak joateko, bai? Etortzen dira prest gabe, ez daude gai enpresa batean lan egiteko, ez dakate batzuetan ziurtagiria, ezin dute lan emundu abestura jun, orduan gelditzen dira 18 urtekin edo 20 urtekin batzuetan, ja, bukatu zaiela helbide hori eta ez dakitela noa jo, bale? Baina, mapa hori seguramente orientatzaileak ezagutzen dutela, agian zuek ere, eta, guk da mapa bat erabiltzen dugula familiekin lanketa hori egiteko. Gure programak eta zerbitzuak eta gure metodologia pixka gainetik, ez? Arreta pertsonalitzatu bat egiten da, pertsonarengan oinarrituta dagoena, bizitza kalitatean esan dugun bezala oinarritzen gea eta sare lananean jarritzen dugu edo lana egiten dugu, bale? Eta beharren araberako zerbitzu eta programa garatzen ditugu, bale? Lehengo harrera zerbitzua da informazio, balorazio eta orientazio zerbitzua. Gerora ja arretako plan bat egiten dugunean, gero ja egiten dugu gizarte eta hezkuntza arloko eskuartze bat. Integrazio eta parte hartze komunitarioa ere egiten dugu, aisialdia, oporraldiak, pixkat behaien artean ezagutzea, lagunak egitea, hori sustatzen dugu, sentsibilizazio ekintzak egiten ditugu, bizitza independenterako laguntza programa daukagu, 25 plazakin, heldu arora begira, eta etxebizitza zerbitzua ere 12 plazakin. Eta gero elkarte mugimenduan ere, pixka bat lana egiten dugu. Bueno, nik uste informazio asko dela, oso azkar egin detela, seguramente helburua da pixka bat alarma sistema bat piztea gaur, eta zalantza asko egongo direla, eta eskatuko dizuet alde zutenean QR honekin erantzuteko lau galdera batzuk, eta edozer zalantza dakazutela gaur pasata ere, lasai deitzeko, eta gurekin harremanetan jartzeko inongo konpromisorik gabe. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Maider, informazio guztia gurekin partekatzeagatik.
Ez dakit norbaitek txaten bidez galderaren badaukan Maiderri orain egiteko. Eta bitartean, berak errepikatu duen bezala, Gipuzkoako elkarte bada, baina, Bizkaia eta Arabatik noizbait telefono zalantza bat edo baldin badukazue, beraiek ere gustu handiz erantzungo dizute, bale? Eta gero, printzipioz ez da inor animatzen ari Maider, baina ni komentatuko nizuke ez azkenean, lanbide heziketan hasierakoan batez ere ez, komentatu dituzun ezaugarri guzti hauek, nerabearen ezaugarri asko ere badira, ez? Ba, iniziatiba falta, edo ohitura faltak eta, baina argi gelditu behar da, mugako ikasle hauen artean, hauetako gehiengoa, ez? Pairatzen dutela edo, ez? Bai, perfil honen ezaugarri bat, bebiaikin dijoan ezaugarri bat da, eta nik uste azkenean oso nabarmena dela ere, adin horretan besteekin pixka bat konparatuta, hor gehiago ikusten dela, bai? Eta soreto ikusten da igual talde lanetan, ez? Taldeka egiten den ekintza horietan, beti lagundu barzaiela, bai? Bai, eta lagundu barzaiela, pixka parte hartzen, iniziatiba falta hori asko zen nabarmenagoa da. Ikusten beti zaila da, ez? Adin honetan esan dezun bezala, konparatu inbar da pixka bat, adin honekin, ez? Adin kronologiko honekin normala izan deteke, baino gehiago pixka bat, ez? Ikusten da pixka bat nabarmenagoa dela. De hecho, erdi mailan irakasle askoren sentsazioa hori da, ez? Erdi mailara iristen dira, DBH batetik titulua eman da, eta ja lehenengo 3 hilabetean irakasleak berehala esateu, eske ikasle honek ez du ziklo hau gaindituko, ze ez ditu gaitasunak, hori ja lehenengo 3 hilabetean oso argi gelditzen zaie. Eta hor da berak pixkat esplikatu duena, ez? DBH titulua daukanez, baina ez dago hasierako lanbide heziketa horretara pasatzeko aukerarik eta limbo hori sortarazten da. Baina hori erdi mailan askoz gehiagoa dela edo. Vale, galdera bat sartu da. Lan babesturako aukera planteatu duzu, baina gehienetan MGI duen ikaslek ez dute 123 orduan lan babesturako aukerarik ez dute, ezta? Bai, horregatik pixkat gainetik pasa diagnostikoarena, baina diagnostikoa garrantzitsua da, lan babestura zuzentzeko pertsona hauek. Gure esperientzia da Gipuzkoan behintzat, Gipuzkoan mailan, diagnostiko oso bat egiten danean eta froga objektiboak lortzen direnean, lan mundura juteko, horregatik jarri eta hor parentesi artean, defizit intelektuala, eskaudia sartzea da gai batean, baino klinikoa izan behar du, profesional horren, froga objektibo horiek egiten dituen profesionalak klinikoa izan behar du. Batzuetan, berritzegunek eta hezkuntza sistemak, guaisak eta frogak egin ditu, koziente intelektuala neurtzeko, eta, da pixka bat bere hezkuntza etapan, laguntza horiek eskuratzeko, eta bere bilbidea pixka bat egokitzen saiatzeko. Baina hori ez da nahikoa, bai? Ja, behin 18 urte horiek betetzen ditula, edo behin jutzezeala pixka eta akreditazio ofizioal hori bilatzea, dekretu berria atera zanetik, 2022an, ez du balio berritzegunek egindako arlo akademikoak, psikopedagogoak edo beste hezkuntzako arloan egindako profesionaleko txosten horiek ez dute balio. Izan behar du profesional kliniko batek. Profesional klinikoak daude gaur egun Osakidetza sarean. Osakidetza sarean izan daitezke osasun mentaleko arloan edo neuropsikologian edo neurologoan, bai? Orduan, egin behar dana da lehenengo, edo pribatuki jo. Gurekin ze pasatzen nahi da, gehienetan, arlo publikoak ez duela erantzuten ari, orduan bide pribatutik joan behar gehala diagnostiko hori lortzea. Baina pribatutik jotzen bazeate, bai edo bai, profesional kliniko bat izan behar da, eta akreditazio klinikoa izan behar du, eta kolegiatu da izan behar du kliniko bezala. Bestela, atzera botatzen dizkigute, bai? Orduan, behin kliniko batek egin da txosten, froga objektibo horiek, gero oso garrantzitsua da faktore sozial horiek eta arlo sozial hori eta egokitzeko behar dituzten laguntza horiek ere oso ondo nabarmentzea. Autonomi maila hori nun eta nola, bai? Bere ibilbide guztian zer ikusi da eta zergatik justifikatu oso ondo, zergatik behar du lan kontestu horretan laneratzeko prozesu hori, garatzeko prozesu hori egitea kontestu hortan. Oso ondo. Honekin lotuta beste galdera oso bat sartu da, eta galdetzen dute hori lan babestua hor dagoela, baina perfil hauetako ikasleak enpresa arruntetan lan egokitu batean aritzeko gaitasuna ere badutela, ez? Orduan nola animatu edo bultzatu gure inguruko enpresak horretara?
Bueno, a ber, eske, enplegu arruntatan egiteko lan asko gai diela, noski baietz, baino horrazkenean ez dakate gaitasuna, ez? Ikasle honi, nik uste dut, behar duen denbora hori emateko, edo ez daude prest egokitzeko zereginak, edo zeregin batenen barruan daude etapa desberdinak eta bakarrik igual egin dezake zati bat eta ez bigarrena, esan hor exigentzia maila, ez? Lanpostu horren aurrean egin behar da pixkat egokitu eta egia da bueno, publikoak egiten duen bezala, badaude zeregin pilo bat egin ditzazketela, baino identifikatu behar dira zen olako zereginak dian egin ditzazketela. Eta guk egiten duguna da pixka bat, enpresa horiekin ere pixka bat lanketa bat, bai? Lanketa bat, eta normalean ere enplegu babestuak badaukate ere enpresa desberdinekin ere hitzarmenak, eta horren bitartez egiten da normalean ere sarrera, bai? Azkenean enplegu babestuak ematen dio enpresari bueno, ikasteko, bueno, igual profesional bat laguntzen diola, ez? Profesional de apoyo, eta horrekin batera egiten du denbora batean, ez? Formakuntza bat, eta gero jan gelditzen da lanean. Baina normalean lanketa hori egiten dute enplegu babestuetako bueno, profesionalak, bai. Oso ondo. Egia da orain gure ikasleak praktiketara juten direnean edozein diagnostiko dela eta TDAH bat bada edo TEA bat bada ja ikusten ari da, sentsibilizazio puntu bat dagoela eta ikastetxeak ere informe bat edo pauta batzuk ematen baditu azalduz ikasle horrek ze gaitasun ditu edo ze postutan egin dezaken lan on bat, enpresa asko animatzen hasi dira, ez? Baina karo, gero ja lan munduran Bai, azkenean, bueno, gauza da lana, zer da, ez, jarduera bera, eta gero zer espero da, ez? Jarduera horrez aparte, pertsona horrek nola funtzionatuko duen, enpresa barruan, ez, nola egingo ditun, iniziatiba aldetik, ez, pieza bat ez badago ondo zer egingo luke edo, ez, batzuetan arriskuan jartzen dielako ere, depende zen nolako tresnak erabiltzen dituzten, ez? Orduan, egin behar dutena da pixka bat, igual, hasiera horretan, jakin, igual behar dutela denbora gehiago ikasteko, beti izan behar dutela referentziazko pertsona bat, baino azkenean zerbait oso rutina batean barruan baldin badagon zerbait baldin bada, oso ondo egingo dute. Orduan beste perfil batzuekin bezala, nik uste egin behar zaiela da pixka bat kendu, ez? Estigma hori edo kendu pixka bildur hori eta gaitasun pilo bat azkate, baino behar duten norbait igual pixka bat referentziazkoa gertu egotea hasiera horretan. Oso ondo. Begira beste galdera batzuk sartu dira. Zailtasunak dituzten ikasleak DBH irutik aurrera, diberrera joan dira, 2 urtetan DBH-ko titulua izango dute. Horiek erdi mailakora joango dira, zuk diozun bidea, nola hartuko dute? A ber, jungo dira erdi gradura, bai. Erdi gradura jungo dienean, azkenean, ez dago atzera posorik, esnet, 20 titulua dakatela, hor dago pixkatakatxa, hor dago gakoa esaten dugula, ez? Azkenean titulua behin lortuta, ja ibilbidea bai edo bai erdi gradura dijoa. Orduan, hor ikusten duguna, eta etortzen diren pertsonen pixkat orokorrean ikusten duguna da behin erdi gradura iristen direnean hor oztopoa aurkitzen dutela. Bai, bere ikasteko maila, ez? Maila altuena hor pixka bat muga aurkitzen dute. Eta lehenengo mailan ja ikusten dira zailtasunak eta hor ja arazoa da orain zer egin. Eta orain ja ezin da zer egin. Ate asko itxi egin zaizkie. Orduan ja garapen hori ezin da jarraitu, ez? Eta pertsona horrek behar duen heldutasun maila hori ezin du garatu, ez ezin du jarraitu, ez? Kontestu horretan, bai, zuzenean laneratzeko zuzentzen da pertsona hori eta ez dago prest. Bai, hori ideala, hori DBH-ko etapa horretan, diberrera joan beharrean, hasierako lanbide heziketa bat eskaintzea edo ibilbide egoki hori, ikasle horrentzat aurkitzea izango litzateke, ez? Bai. Zaila izaten da, baina pixkanaka hau ezagututa ere, irakasleok, ez, askotan DBH-ko etapan titulo bat ematen dugu, aukera ematen diogu lortzeko, egin duten esfortzu guzti hori baloratzen delako, eta ikasle oso finak izaten direlako, baina hori agian ez jakintasunetik, ate hori isten diogula ez dakigu, ez, titulo bat eman. Maite dizu, behan nahi du, eta ez, eta ze puntuaino, ez, zalantzak beti lortuko duen, ego gai izango da, ez, igual hemen egin duen esfortzu hori ere egingo du, eta saiatuk, eta jungo da, eta teako duta,
Bueno, eta askotan familia sartzen da hor, Bai, ez? askotan. Hor familiarekin Oztopo, lan, eta zuk bai. lehen erakutsi duzun kuadro Bai, horrekin. bai. Familiarekin batzuetan da onartu. gehiago lanketa egitea familiarekin, ze igual pertsonak ez da arazorik ulertzeko eta bea konstientea da gainera, kostatzen zaiola, baina familiak animatzen balin badu, eta ez bada, bueno, beldurrak edia, eta azkenean, baina, bueno, bai, nik uste dut, familiak ere ez du ikusten gero zer, orduan probatu nahi du, eta ez diokendu nahi ere eskubide hori ez jarraitzeko, baina guk ikusten duguna behintzat, da, ez dela, bilbide egokituena, edo ez dute asmatzen. Beti atzera juten dira, eta bukatzen dute hori gainditu gabe, eta orduan ate guztiak itxita dazkate beste hilbide egokitu batetik juteko. Eta familiak askotan esaten digute, guk ez gau ez genekien, ez? Eta jakingo bagenun igual beste bide bat hartuko genuen. Bueno, ja. Eta gaur egun hasierako lanbideziketan DBH titulua lortuko dutela. Noski, hori da. Eta 3 urtekoan ere bai. Horretara animatu bartzaieta da, beldurra, eta titulua, ja, noltuko zue titulua, eta nahi badezu jarraitu ere jarraituko du igual, ez? Horrek ez dio estopatzen, baino, bidean ikusi ditzakegu aukera ezberdinak. Oso ondo. Bale, batek eskatzen doea QR-a jarri daiteken berriro, bale, oso ondo. Ah, bale. Bai, esaten dute ez dagoela, hemen guk ikusten degula, baina ez dagoela ikusgai, baile? Hori da. Orduan, bueno, lasai, bialiko dugu beste modu batera. Bale. Ez, hemen hori esaten dute, garrantzitsua orientabide departamentuek egin behar duten lana, kasu hauetarako, eta diagnostikoa izan da, ongi bideratzeko, eta aterik ez izteko hori, komentario gisa. Bai, oso ondo. Beraz, bueno, mila esker, galdera hauengatik, zuen parte hartzearengatik, eta bigarren parteari emango diogu hasiera. Kasu honetan, mikroaldaketa eta aurkezpen aldaketa dagoen bitartean, aurkeztu ingo izuet. Igon lehen esan bezala, Hortzadar ikastetxeko tutorea eta irakaslea da. Eta hau da zurea. Urte daixente daramazki, 3 urteko hasierako lanbideziketan, 3 urtekoan. Eta orain, berak zelan egiten duen kontatuko digu. Zuei eredu gisa edo erabilgarriak izan daitezken estrategiak kontatuz. Egitza emango izut, Igon. Vale, bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko, Maider. Batez ere, zuk esan duzuna, ez, aurreko aurkezpenean, egunero gelan ikusten dugulako, ez? Orduan, ze garrantzitsua da horrelako informazio ukitzea gero lanean gaudenean gure ikasleekin, bermatzeko horrelako ikasle edo perfila dugula bertan. Vale? Orduan, nire ardura izango da pixka bat, aholku batzuk edo gomendio batzuk ematea, pixka bat horrelako perfilekin nola lan egitea, bale? Azkenean, inbar deguna da aldatu gure buruak nola pentsatzen duen, bale? Eta pentsatzeko beste modu bat edo beste begira bat planteatu gelan. Bale? Orduan, Hortzadar ikastetxetik nator, bale? Gure fundazioak kudeatzen duen proiektu bada, eta bueno, gure kasuan, bai, oinarrizko lanbide heziketa zikloak baditugu, gaur egun hasiera heziketa zikloak direla, bai, baditugu 2 urtekoak eta 3 urtekoak. Kasu horretan, eta gure kasu bakarra, izaten da, kurrikuluma berdina daudela bai 2 urtekoan eta bai 3 urtekoan, baina 3 urtekoan denbora gehiago dauko batez ere, Maiderrek aipatu duen hori, heldutasunera iristeko aukera gehiago, eta kurrikuluma berdina denez, baditugu beste ordu batzuk nola nahi betetzeko eta ikasle horiek dituzten beharretara egokitzeko. Igual, informazio gehiago bestera batean emateko, Maiderrek ere bai aipatu gizarteratzeko prozesu horretan ez, adibidez gure kasuan kirola egiten dugula, kirolaren atzean zer dagoen, organizazioa, ez, zure motxila prestatu, ekarri, bakarrik dutxatu, gero hori nola eraman etxera, ez. Daude gauza pila bat, gero, azken finean praktikan jartzen ditugenan, pistak ematen dizkigutela, bitu ikasle horrek perfila betetzen du, orduan izan daiteke, orduan guazen bideratzeara orientatzailearekin, lortzen dugun, hori, edo desgaitasun zertifikoa lortzea, edo ez. Orduan, gure kasuan jarri dizuet 2 gehi bat, azkenean, 2 urteko prozesu horretan balin badago sartuta, eta ikusten balin badago ez daudela aukerarik, pasatzeko 3 urteko batera, goazen erabiltzea ez, hezkuntzak ematen digun aukerari luzatzea pixka bat, eta goazen helburuak beste modu batera finkatzera, azkenean ikasle horrek promozionatu ahal izateko, bale? Orduan, guretzako biderik errexena eta egokiena ikasle hauentzat izaten da 3 urtekoa. Batez ere, beraien beharretara egokitzen delako pila bat, eta baita ere,
lan egiteko beste modu bat planteatzen delako beraiekin. 3 urtera lasaiago, 3 urte izan beharrean beste bat izan behar balima, aukera hori ere bai badaukagulako, bale? Gero, jakin badakit, erdi mailara iristen ari direla, bale? Orduan ere erdi mailan aukera bakarra duguna metodologia egokitzea, hau da ezin dugu maila jaitsi, ikaskuntza emaitzak berdinak izan barria, orduan aukera bakarra izaten da metodologia egokitza. Eta horrekin, ikaslearen arabera eta bere heldutasun maila nolakoa den ikusita, agian lortu dezake edo ez. Baina gure kasuan beti izaten da gure laguntzarekin. Bale, inoiz ez, izango da ikasle arrunt bat, egingo dula bere bidea laguntzari gabe, bakarrik irakasleek ematen ditugun azalpenekin, beharko du beste laguntza mota bat, bai emozionalki, autoestima landu ahal izateko, orduan osotasunean. Bale, eta gero ere bai, hor, aipatu ditut A, B eta C graduak, askotan, eta iratik esan duen bezala, askotan zentratzen gara, promozionatin bardu, titula lortu bardu, baina gaur egun baditugu beste aukera batzuk, eta igual horrelako ikasleak beste ikusita bere egoera zein den, eta sufrimenduan oraino iritsi daiteken, eta estres maila horrek ze suposatu dezaken bere garapenean, ez? Baditugu beste bide batzuk, zertifikatu profesionalak, bideratzea, gero ere bai hori lanpostu baterako baliagarrak direla, ez? Orduan goazen pixka bat bide berriak erekitzera eta begirada hori aldatzea, bale? Gero, goi mailako heziketa zikloak ere bai jarri ditugu, gure kasuan Hortzadarren ez ditugu, eta egia da horrelako perfilak ez ditugula ikusten, azkenean tekniko kualifikatuak direlako, non erabakiak hartzen direla momentuan, unean, pertsonak hartzen dira kontuan, segurtasun neurriak, eta hori ja horrelako perfil batentzako, jasan ezina izaten da, bale? Orduan, hori esan da, pixka bat gure lana eta badakit horrela egiten duzutela ere, azalduko dizuet Hortzadarren nola egiten dugun lan, batez ere 3 urteko horretan nola egokitzeko, eta 2 urteko kasuan baldin bago ere baita ere nola egokitzeko, ez? Hor ditugu, ibakek esaten diguna, zenbat ordu moduloak, ikaskuntza emaitzak, ebaluazio irizpideak, eta gehiengo batean fijatzen gera jarduera esanguratsuetan eta ebaluazio alderdi kritikoetan. Horrekin batera, eta lantaldean, partekatuz, pixka definitzen ditugu zeintzu diren ebaluazioko alderdi kritikoiek. Orduan, horri ezarriz, lortzen duguna da, ikasle hauek gelan gaudenean, zertan fijatuko garen eta nun egongo den guri indar gehiena. Azken finean, izan daitezke ebaluazio irizpide pila bat, baina hauekin zentratu behar gera, alik eta minimoetan, baina bai, titulu hori lortu ahal izateko, ez? Orduan, kasu honetan nola azaltzen diego baita ere gure ikaslei? Azkenean, rubrika honen bidez, eskaiera daudela, eta beraiei, Maiderrek esan duen bezala, adibide realak eman behar ditugu, ez? Orduan, beti esaten diegu, eskaierak igotzeko zein den modurik errezena. Banan, bitan edo 3, ez? Zenbat kostatzen horrelako ereduak behar dituzte, azkenean, abstraktuki esaten ditugun gauza guzti horiek ulertu ahal izateko, bale? Orduan, horrekin batera, barneratzen dijoazte, beraien egoera, aldez aurretik ja ikusi dute, beraien egoera ezberdina dela, zerbait pasatzen dela, azalpenak ematen ditugunean gela galdu egiten direla, edo iniziatiba falta hori dutela, beraiek ere bai somatzen dute, baina eske nik ez dakite, eta egia esan, azkenean nola DBH-tik etorri diren, eta batzutan, bai mapan kokatua daudela, eta laguntza izan dutenez, beti egonda pertsona bat beraien ondoan, non esaten zion, entzazu hau, guazen hau egitera, ez? Orduan erabakiak beti beste norbaiten menpe gelditzen ziren. Lanbide heziketan hori ez da gertatzen, ez? Azkenean erabakiak beraien menpe uzten ditugulako, baina kasu hauetan horrelako perfilekin lagundu behar diegu erabaki horiek hartzen. Bale? Orduan, hori esan da, azalduko dizuegu gure aukera bakarra da metodologia aldatzea. Bale? Orduan, eskolak apustu egin zuen pixka bat eta ziren bidez lan egiteko modua eraldatzea, horrek suposatu zuen irakasle guztien artean behira berri bat sortzeak, batez ere gure eskolara etortzen diren perfil horiek, azkenean dira DBH-tik bukatu ez duten perfil horiek, ez? Orduan, lan egiteko beste modu bat martxan jartzea, eskatzen zigun esfortzu bat, baina ikusten genitun aurrera pauso bat eta ikasleen garapena eta sentimenduak nolabait aldatzen zirela pila bat, pasatzen zirela pupitre batean egotetik, gauzak egitera, ikaskomunitatean parte egitera, irakasle ezberdinekin gauza ezberdinak partekatzera, orduan horregatik erabaki genuen etaz implantatzea, ez? Claro, etazik baditu 11 puntu, eta esaten horrelako perfilekin lan egitea eta 11 puntu horiek kontuan hartzea, claro, ezinezkoa izaten da, orduan. Zer proposatu genuen, 11 puntu horiek 5 puntuetara eraman, pixka bat eramangarria izateko, eta horrekin batera, koloreen bidez,
bai irudi bisualan bidez, batez ere horrelako ikaslei laguntzeko, ez? Zertan gaude? Ba, empatizatzen, zertan gaude diseinatzen, prototipatzen. Bai, pixka bat beraiek jakiteko non kokatzen diren momentu guztietan, bale? Eta horrek laguntzen digu ere bai, gelan gaudenean, adibidez aurkezpen guztietan, aurrera ematen ditugunean, horrelako koloreak erabiltzen dugu beraiek jakiteko nun gauden. Bale, ze bestela, beraientzako gelara sartzen diren egun horretan egun berri bada, bale? Igual beste ikasle batzuk badute aukera aurreko egunean zer egin nun, baina beraiek behar dute reposizio txiki bat berriz aurrera jarraitu ahal izateko, ez? Aurreko eguneko laburpen bat. Orduan, zergatik eta zibidez, ba, fase argi hoiekin lortzen duguna errutina bat, eta Maiderrek esaten zuen ikasle hauek behin eta berriz errutina behar dute, bai bizitzarako, bai ikaskuntza prozesurako, bai lagunen artean harremanak sortu ahal izateko, bale? Orduan, guretzako 5 fase hoiek oso argiak dira eta laguntzen die baita ere fase batean edo bestean hartzen diren erabakiak eragina dutela amaierako produktu horretan, ez? Orduan, bai egia da, lehenengo hiruhilekoan indar gehiena egoten da horrelako metodologia batean, ba, pixka bat sentsibilizazioa egiten beraiekin, ulertzeko pauso batek zer dakarren, bai, orduan lehenengo erronkak izaten dira hori ezagutzera eta ez produktu edo zerbitzu bat asmatzera. Izaten da, goazen, ez? Eta horrekin batera lortzen dugu beraiek ikustea, pixkanaka gai direla, bale? Ze azkenean lehenengoan ez dute ikasten, ez dute barneratzen, igual bigarrenean ja hitz batekin gelditzen dira eta pixkanaka aurrera juten dira, bale? Gero, produktu partzialak eta trebaketak. Egia esan, ba, produktu osotasunean egin behar dutenean, horrelako perfilei egiten duguna pixkat, eginkizun txikiak eman, proiektu horren parte izango direna, horrela sentitzen direna, azkenean, batez ere gure proiektzua ja ikasle horren beharrak ikusita, ja ikusten dugu bere lan egiteratua enpresetan nolako izango den, orduan saiatzen galena da hori garatzen. Beak bere etorkizunan ez baldin baditu erabakiak hartuko edo horrelako gauzak egingo, goazen hori ekiditzera, ze azkenean lasaitasuna emango dio ikasle horrek, eta era berean, ba, praktikotasunetik ikasi ahalko du zeregin txikiak egiten eta geroz eta handiagoak izaten, ez? Gero, denbora orientagarriak. Maiderrek esaten duen bezala, ez, denbora kudeatzea horrelako ikasleentzako izaten da oso zaila. Guretzako 5 minutua dena, beraientzako ordu bete da, ez? Orduan horretan ere bai lagundu behar diegu, eta orduan eta zirekin batera, eta gure lan egiteko moduarekin eskolan, adibidez goizeko lehenengo partean, tailerrean hasten dutela goiza, eta bigarren partean sartzen direla formazioko geletara, hor egoten da aldaketa txiki behar, ja egunero badakitela goizean tailerra, eta gero ez dela lehenengo orduan hemen egongo naiz, ze gertatu izan zaigu igual aldaketak egiten ditugunean, batez ere azkeneko momentuan irakasle bat faltetanean, horrelako ikasleak galdu egiten dira, eta izan behar da, benga, itxarontzatzu eta nerekin joango zara beste gela batera, ze bestela galdu egiten dira, errutinatik ateratzen direnean, ja hasten dira, hau ez dut ezagutzen, ja autoestima hori edo konfiantza eta guain zer beste irakasle batekin, nola, orduan, bai, hori guztiak egiteko, erabaki genuen, bai, lehenengo partea izatea modu batean, eta pati ondoren beste batera, bale? Orduan horrek bai, laguntzen die. Gero, amaierako produktuaren adibidean. Egia da, etaziz hitz egiten dugunean, amaierako produktua ematea, batzutan ez, zerbait esatezu jo, baino horretarako dago etazi, ez? Zerbitzua beraiek esmatu behar dute, pentsatu, bilatu, ezakit. Bai, baino kasu honetan horrelako perfilek ezin dute. Orduan, egiten duguna pixka bat, igual, talde guztiari eman barrean irudi hori pixka bat, ba, gertuko irudi horiek sortzen ditugu eta horrelako ikaslei ba, pixkat plazaratzen dizkiegu, ba, pixkat ja beraien burmuinan ba, ideiak ez konektatzen juteko gure laguntzarekin noski. Vale? Orduan, etazik aukera hori ematen digu, vale? Azkenean egiten baldin bagu gela handi batean, txarla handi bat, ezingo gera egokitu, baina kasu horretan nola taldean egiten duten lan, ba egokitzeko aukera gehiago izango dugu, bale? Gero, talde lana, hemen gure ardura izaten da taldekatze horiek nola bermatu. Bai, sentsibilizazio egin behar dugu ikaslego guztiarekin. Batez ere, edozein momentuan ikasle hauek egiten dituztelako galdera batzuk, eta ze galdera simplea, baina eske beharra du. Eta erantzunin barra. Orduan, sentsibilizazio hori etortzen da, ba, pixka bat ulertzeko bakoitzak gelan eukiko ditu zalantza ezberdinak, eta denak ongi etorriak izango direla, eta irakasleen partetik izangoa pixka bat laguntza ematea, ba, bitu zein interesgarria zure galdera, ba, batez ere, bereie behar dutelako ere bai, sentitzea, konfiantza hori, ba, galdetzen dutena,
ez dela bai dela garrantzitsua eta ez dela zer hor geldituko dela, edo batzutan entzuten dutelako parre gureak etara, orduan hori bai edo bai zaindu behar dugu, bale? Eta gero, eta ziren bidez, jarraipena hor jartzen du kalitatezko arreta, batez ere, talde txikietan lan egiten dutenez, segun nun dagon ikasle perfil hori egokitzen gara pilo bat, azalpenak ematerakoan, ez? Igual talde arrunt batean juten naiz eta hitz teknikoak erabiltzen ditut, eta igual horrelako taldean, horrelako perfil bat dagonean, ematen ditudan azalpenak izaten dira hitz teknikoak erabilitu behar ditut nola nahi ez, baina baita ere jarraian, etortzen da beste azalpen txiki bat, pixka bat, ikasle horrek ulertu dezan, ez? Adibidez jarriko dizuet eredu bat, adibidez tailerrean jabe de baso, ez? Esaten dugunean, hasten direla jabe baso zein da konexio hori, ez? Orduan, hor jabe baso hitz teknikoa erabiliko dugu, eta orduan gero nik bisualki egiten diet bitu karrakarekin erabiltzen duguna gero hor torlojoak abretatu ahal izateko, bale? Orduan horrekin baita ere eman diogu mezu bat ahoz, eman diogu beste mezu bat bisualki, eta orduan horrek laguntzen die pila bat. Bakarrizk ahoz esaten baldin badago, egongo pentsatzen jabe de baso zer da? Basorekin gelituko da, eta baso bat eskatzen nahi da, ez? Pixka bat hori kontuan hartuta, bale? Horregatik etazi bidez egiten dugu, bale? Aukera guzti horiek bermatzen digulako. Bale? Orduan, etazi kontuan hartuta, pixka bat aurkezpen hau horrela ingo izuet ere, hasiko gara pixka bat empatizatzen horrelako ikaslekin, bale? Eta ze gauzak egin ditzazkegun gelan, beraiei laguntzeko, bale? Orduan, adibidez, lehenengoa izaten da eskema bisualak eta adibide errealak, bale? Edozein momentuan makina bati buruz hitz egiten dugunean, aukera baldin badugu goazen makina hori hartzera eta mai gainean jartzera. Horrekin, bi gauza lortuko dugu. Berak identifikatzea zertaz ari garen, eta ez abstraktuki, ze abstraktuki galdu egiten dira, baina baita ere emango dio beste pista bat makina hori nola hartzen den. Bale? Zenbaten du ezet, baina espazioaren kudeaketa eta hola oso zaila egiten zaiete. Igual guretzako arrunta dena habitualmen dago gauza bat hartzeko, hola hartzea, igual beraiek beste modu batean hartzen dute eta segurtasuna kontuan hartzen ez dutenez, balduan kaltegarri izan daiteke, ez? Eta nik beti jartzen dut eredu bat, lore zaintza egiten dugunean, jarri behar dutela txaleko baten modukoa, eta horrek, zuk ikusten duzunean zintzilik ez da antzematen txalekoa dela. Hora nola beraiek ez dute antzematen, jartzerakoan, sortzen da hor, ez dakigu ez da nola egiten duten konexiori, baina jartzen dutenean beti lagundu behar diegu, ez? Orduan, beti horren azalpena egiten dugunean, beti egiten dugu gelan gu jartzen dugula, erakusten dugu ze gelditu behar den atzean, zera aurrean, eta behin eta berriz errepikatzen dugu, igual 10 aldiz. Eta berrezkoa, bai, ze igual 10 garrenean barrenatzen du, ez? Bale? Gero, txantilloi gidatuak, aurkezpen honetan nik plazaratuko izkizuet horrelako txantilloiak, baina txantilloiak ez dira horrekin ikasle horrek egiten dula aurrera, behar du irakaslegoaren jarraipena, zentroaren begirada aldatu bara bizkat horrelako perfilak hartatzeko. Bale, egiaztapen zerrenda, gauza hauek pila laguntzen digute, batez ere segurtasun neurri horiek ezazteko, adibidez makina batean jartzen bali baitugu, eta gu baitugu batzutan horrela jarrita, plastiko batekin beraiek checklist hori egiteko, ez? Jantzitut beta horrekoak, bai, orduan dena daudenean, aldet makina hori martxan jarri, bale? Ze bestela, eta badakit, irakasle bat tailerrean dagoenean makina guztia kontrolatzea, zaila egiten zailelako, bale? Bizkat, prebentzio aldetik hori martxan jartzeko ikasle hauekin. Gero, praktikaderen bidez ikastea, trendemendu txiki errepikakorrak, bale? Hori esan duguna, behin eta berriz, adibide realekin lan egitea, bale? Ez izatea inoiz, guazen hau egitea, zentzu gabe, ze bestela, ez diote ikusten konexioa, eta hau ez da garrantzitsua. Ja ez ditut nire indarrak hor galduko, bale? Ze beretzako nahikoa da gelara etortzea, entzutea, bestekin eragitea, ez? Orduan, guazen gauzak egitea beraiek sentitzeko gai direla aurrera egiteko, bale? Eta gero, denbora gehigarri eskaintzea. Hemen, denbora eskaintzearekin baita ere lanketa bat egin behar dugu ikasle hauekin. Batez ere, bizitzen dutelako, nik denbora gehiago barbalin badet, osea, zera, ez naizelako gai, ez dakit hau egiten. Eta beti esaten diegu gauza bera, Madrilera juteko 2 tren hartu daitezke. Bat aldiritakoa,
mantxo juten dela, baino iristen dela Madrilera, eta bestea abiadura handiko trena, baino hor zenbat detaile eta zenbat gauza galtzen ditugu. Orduan, hor etortzen da gure sentsibilizazioa ikasle hauekin, pixka laguntzera bide hori dela beraientzako egokiena. Honekin batera ere bai familiekin egin beharra. Bai, ze batzutan familiek nahi dute hori titulo hori lortzea, baino bueno, eske azkenean igual ez da tituloren garrantzia ez da aipagarrena, baizik eta bidea, ez? Eta ze kompetentzia jasoko dituen ikasle horrek gero lanbidera edo lanpostura egokitzeko, bale? Orduan, hau esan da, eta erronka hongo denea beraiek empatizatzeko egin behar duguna pixkat, zer eskatzen zaion ulertu dezan, zer erabilara duen jakitea, noiz egingo duen jakitea eta nola balatuko zaion. Bale? Hemen, inbargu pixkat egokitu denera, eta hemen jartzen dut izena, erronkaren taldea, lantaldea, irakaslea, eta esaten dut, hau dena beharrezkoa idaztea? Bai, azken finean, horrelako datuak ahazten dituztelako, eta igual talde ezberdina daudelean astean zehar, jakin behar dutelako norekin bildu behar diren. Orduan, izan barrean irakasle bakoitzak esaten diola, venga, zu eseri zaitez honekin, hau da zure ardura, honekin lortzen duguna da, eta gure eskutik balidatua dagonean, lortzen dugu, venga, hartu zazu zure lan horria, eta ikusi norekin bildu behar zaren. Horrekin ere bai, ohitura ezberdinak lortzen ditugu, ze batez ere horrelako ikaslei, esango pereza, baino ez da pereza, izaten da gehiago, ezgaitasun horren aurrean nola jokatzen duten, ez? Besteek eskonturatzea, hor dagoela zailtasun bat, edo ez. Bale, orduan, hemen gero botatzen ditugu galderak, eta ikusten duzute, idazteko ez dagoela toki handirik. Gure asmoa da, beraien hitzekin, idaztea, hitz tekniko txiki batzuk, eta beraiek ulertu dezaten momentu bakoitzean zer esan behar duten, edo zer egin behar duten, bale? Orduan ez da esaldi oso bat egitea, ez da parrafo oso handi bat, edo internetetik lortutako gauza dator pegatzea, baizik eta beraiek guk emandako informazioarekin egitea laburpen txiki bat, eta idatzi hitz txiki batzuk, bale? Orduan, hori dena dagonean, eta ikusten zuten bukatean, dagoela jarrita bukatu dut, bai eta ez, ematen dula ez dela garrantzitsua, baina ikasle hauentzako oso garrantzitsua, ze beraiek, esan dugun bezala egunero konektatu behar dutela, zer erronkan gauden, zer egin genuen atzo, eta horrek eskatzen die esfortzu pila bat, horrekin batera lortzen duguna da, beraiek jakitea bere lana bukatua dagoen edo ez, eta momenturen batean informazio bila dagonean, hori gure aldetik balidatua balin badago, orduan bai hori gure aldetik ere bai balidatua dagoen, ematen dio, balidagarritasun bat, non, hemen dagoen informazioa baliagarria eta erabili dezaken nire proiekturako. Bale? Orduan, hori esan da, pasatzen gera ikertzeko momentura. Bale? Hemen, jartzen ditugu urrengo baldintzak bete barritu. Hor jartzen ditugu 3 edo 2, alik eta gutxien. Ze bestela asko jartzen balin baitugu, berriz galdu egiten dira, eta azten dira, baina eskenin nahi eta hau bete, eta igual gero berari ematen diogun eginkizun horretan, bete behar ditun baldintza horiek, asko zere samurragoa dira, orduan guazen, egokitzera berak sentitzeko momentu ari dela hori aurrera ateratzen, bale? Gero, adibidea bilatu eta hemen itxatxi. Bai, normalean, igual, eskatzen diogu, venga, intzazu, pentsatu, burutu egintzazu irudia, orduan, perfil hauekin inbar duguna, venga, sartu zaitez internetera, bilatu zure ustez, zerbitzu horrek eskatzen duen produktu hori edo zerbitzu hori definituko duen irudi bat, eta guazen pixkat hori ikustera zer den. Bale, orduan, irudi horrekin lortzen duguna bisualki beraiek ikustea zer egin behar duten, eta hemen galdetzen diogu, pixkat, dakiten hori egiten edo ez. Horren arabera, dakitenean esaten dugu, idatzi zure hitzekin nola ingo zenuke hau, ez? Pauso txiki batzuekin, pixkat guk ikusteko, nun dauden ikasle horren beharrak ere. Bale, orduan, gero hemen, baita ere galdetzen diogu beste gauza batzuk, gero ikaslegoaren jarraipenarekin zerikusia dutela, eta esaten da, zertan sentitzen naiz baiz, beraiek ikusteko gaitasunak badituztela, eta gero zertan hobetu behar duten. Bale, orduan, hori egiten dugunean, eta baiezkoa balin bada, aurrera jarraitzen dugu, eta bestela, hori gertatzen ez denean, eta esaten dutenean ez, eta hor bai egiten dugu lan bat, aldez aurretik beraiek esateko zintzotasunez, bai, badakit edo ez dakitela, pisu berdina daukatela, ze horrek ematen digu aukera, beste ikaskuntza prozesu bat martxan jartzeko, orduan horrekin batera eta informazioa interneten bilatu behar dutenean, gure laguntza behar dute, bai edo bai. Ze bestela, beti lehenengoan ateratzen den informazio hori beraientzako fidagarria da.
batzutan guri kostatzen zaigu jakitea non dagon informazioa baligarria, pentsa beraientzako, non da irakurri, bale, eta beste batzutan nola hainbeste irakurri bar duten, irakurtzen dute, eta bukaeran esaten dute, baino galetzen diozu aber zer irakurri duen, eta ez daki, batez ere, bere indar gehiena egondala, hitzak zeintzu ziren ikusten, ahoskatzen, eta ez, informazio horrek ematen duen importantzia hori barneratzen, bale? Horregatik gu jartzen diogu beti non bilatu behar duten, zeintzu diran baliagarria diren web horrek, eta zeintzu diran hitza horiek. Eta egiten dugu informazio bilaketa txiki bat, ez oso handia, bale? Oso egituratua eta beraiei laguntzen diena, bale? Orduan, honekin batera eta zertan sentitzen naiz lotzen, bale? Eskolaldetik egiten dugu asteroko jarraipen bat, eta izaten da ikasle guztiei bai OL hasierako heziketan daudena, bai premia bereziak dituztenei eta bai erdi mailan daudenei, egiten zaie jarraipen bat, non astero eramaten dute ohar bat etxera, eta izaten da ikasle horien ahalduntzea aurrera eramateko, bai. Orduan, astero eramaten dute asistentziaren garrantzia zein izan den, parte hartu duten, ez duten parte, berandu, justifikatu duten edo ez, eta gero baita ere, kompetentzia soziopertsonalak eta kompetentzia tekniko-profesionalak, bale? Eta horrekin batera, nota bat eramaten dute eta esaten dute, eta kalifikazioa behar da astero. Egia da, ikasleek etortzen direla porrota batetik, non beti ez dira gai, ez duten lortu gauza bat, eta honekin lortzen du azkenean gure begirada aldatu denez, eta pixkanaka ari dira lan egiten eta aurrera egiten, ikusi behar dute ere bai, gai direla, eta orduan kalifikazio hori erabiltzen dugu baita ere autoestimari ez, Maiderrek esaten duzun autoestimari ere bai, indartzen juteko. Bale? Eta horrekin batera, indar gehiena ematen digunare izaten da bukaeran juten den mezu horretan. Bale? Orduan, hemen bilatzen duguna, esan duguna ikasleen alduntzea, bale? Orduan, beti hasten gera aitorpen positibo batengatik, bale? Igual hastea izan daiteke desastre bat, igual aurre ikusten genuna ez da ondo atera, baina beti egoten da zerbait positiboa hori berreskuratzeko eta hortik hurrengo astera bidaiatzeko, bale? Orduan, horrekin batera, ikaslegoari ematen zaio bakuntza proposamen bat, eta gero konpromisorako beste gonbite bat. Honekin zer lortzen dugu ere bai, horrelako perfilekin lan egiten duguenan idazten dioguna, hurrengo astean, bere gaina hartzen duen, ulertu duen, edo irakurtzen duenean esaldi simple hori idei nagusiak hartzen dituen edo ez, galderak egiten dituenean, zer da ez dakit, hitz bat, igual ulertu duduna, eta esaten, ze simplea den, eta ez du ulertzen ez testu inguruan, ez? Orduan, horrek ere bai balio digu, azkenean Maiderrek esaten zuen, identifikatzeko ikasle hauek nun dituzten behar horiek. Bale? Orduan, honekin batera ere bai lortzen duguna da, familiak ikaskuntza prozesuan integratzea, bale, astero eramaten dute etxera, eta bueltatzen dute. Eta horrelako perfilekin astero tartetxo bat hartzea oso garrantzitsua da. Bai, orduan honekin batera, juten hitz egiten zeintzu diren beraien gaitasunak, non dauden beraien hobetzeko gaitasunak, eta horrekin batera lan elkarrizketa batzuk egiten ditugu, hiruhilekoaren hasieran eta bukaeran, pixka bat, ikasle bakoitzak erabaki dezan nun dauden bere gaitasunak, horiek balidatuz gurekin batera, eta gero nun dauden bere beharrak, edo zertan inbardu aurrera pauso bat, bale? Orduan, beak erabakitzen du, orduan, bera sentitzen da protagonista, eta gelan gaudenean lan egiten, edo ikusten dugunean bea dagola blokeatua edo jota, ez? Erabiltzen dugu, aizu, bitu, zuk esan zenun, nahi zenula hobetu honetan eta honetan, bitu. Lan honi esker, lortuko ez du zure helburua lortzea. Benga, guazen, oain arnasa hartzera, baina bera, gara jartzen gara honetan. Nola ikusten dute beraiek ere bai, hartzeko erabakiak gai direla, orduan, hasten da beste lan egiteko modu bat martxan. Bale? Orduan, hori esan da, eta hori egin da pixka bat, hasten geha pixka bat, ikasle hori nolakoa den ezaguten eta tokatzen da diseinatzeko momentuan. Hemen ikusiko dugu ikasle hauen beharrak noraino iristen diren. Bale, azkenean diseinatzeko garaian, esaten dugu, hasi diseinatzen, eta gero ikusiko dugu egiteko aukera dugun edo ez. Eta batzuetan, hasten dira, ezin diren gauza batzuk proposatzen, azkenean ikusten dutelako, eta beraiek konexio, bitu, hau esan zuten hau, honekin lotzen da, orduan hau egin dezakegu, baina gero, igual beste ikasle batek momentuan esaten du, ordenagailu bat egiteko ez gera, gai. Igual programazioa, beste online bidez, baina osotasunean ordenagailua montatzeko oinarrizko lan bidezeketan, ez. Orduan, ikasle hauei ere lagundu behar diegu kokatzen,
zertarako gai diren eta zertarako ez diren gai. Eta batzutan, igual, irakaslentzako izaten da momentu txar bat, non esatezu ze esango diet, ez dela gai horretarako, baina guazen beste modu batera egitera babitu. Zuk enpresa batean, aukera izango zenuke hau eta hau eta hau egiteko. Hau egiteko, honetan prestatu bartzera, orduan guazen, bale? Guazen kokatzera ikasle bakoitzak bere gaitasunetan eta hortikan ez dakigu nola bokatukoen, baina behintzat errealitate batetik abiatza, ze bestela gero frustrazioa iristen da, ez? Askotan guri ere bai esaten digutenen eskeni nahi dut medikuntza ikasi. Eta zuk esatezu, igual da bere hobia eta ikusi dolako medikuntza ikasi nahi dula, baina izan berera konstiente medikuntza zenbat eskatzen duenez, eta orduan hor lanketa bat egin bardu bai gure aldetik edo tutoreak geanak eta baita ere orientatzaileekin batera. Vale? Orduan hori kontuan hartuta, hemen ja hasten dira esan duguna leno, ez ikusi behar dutela ere bai hasiera batean hartzen diren erabakiak gero prozesu guztian eragina dutela, bale? Eta hori beraien bizitzan ere bai hori eukiko dute. Orduan bada beste modu bat lan bizitzarako prestatzeko, bale? Orduan hemen dagoen informazioa aurreko horritik ekarri behar dute, hemen dagoena baita ere, eta hemen beraien diseinua itxatxi behar dute. Hemen irudi batekin edo nahi dutenarekin, bale? Beraientzako erosona dena. Gero hemen, bai beraiekin esertzen geha mailan, eta berai hemen jartzen ditugu zeintzu diren bete behar dituzten galdera, bete beharrak edo baldintzak, bai, eta baiezkoa danean beti eskatzen diegunan, eta zergatik da baietz, bale? Bai, esaidazu zergatik den baietz, edo zergatik den ezetz, bale? Eta hori balidatzen dugunean, gero, erabili beharreko lanabesak identifikatu, bale? Materiala eta nun erosi. Azkenean, nahi duguna honekin bai, igual ez dala garrantzitsuaz, igual materiala eskolan dago, baina bai nahi dugula, beraiek ohartaratzea, gauzak nun erosten diren, ez da nahi duguna batez ere autonomi hori sustatzea. Bai, ze batzutan, gu beti ikaslei esaten digu, izan behar direla libreak erabakitzeko. Eta batzutan, horrelako ikasleek denda batera juten direnean erostera, ez, badute dirua eskudirutan edo txartela. Ordaintzerako garaian, beak esan gute, txartelarekin ez dut arazorik izango, ez dut zenbatu behar, ez dut ja jartzen ari nahi zurdu, eta honekin izangoa, ez dakit ondo korratuko didaten, baina behintzat, honekin ez. Orduan, prestatzen ditugu ikaslea, batez ere, beraiek sentitzeko gai eta momentu batean aizu ez, gaur eskudirutan ordein duket. Hau da nire autua, ni nahi detago egin. Orduan horrek ere bai entrenamendu txiki bat behar du, bale? Adibidez, horrelako eredu bat jartzeagatik, eskolara beti ikasle bat etortzen zen oinez, naiz eta auria, kaskabarra ezakizer, eta beti zituen 40 minutu, oinez. Baina, hitz egiten genunean berarekin, eskenik badakit oinez etortzen naiz pozik, bai, baina horren atzean zegoen etzekila ze autobusa hartu behar zuen, autobusari itxarotea zer den, en plan, nago hemen, ez da etortzen, ja ez da etorriko, berandu iritsiko naiz, ez? Orduan gauza guzti horiek igual guk normaltasunez jorratzen ditugunak, bereentzako da mundua erortzen zaiela eta hasten da hor blokeo bat, esatezula, baze gertatu zaion, ez? Horregatik mantentzen ditugu horrelako galderak momentu horretan. Gero, iristen da prototipatzeko momentua, indar gehiena hemen jartzen dugu, bale? Beste guztia saiatzen gera ikasle horrelako perfilekin pixka eta aurreratzea, ze badakigu beraien garapen onena hemen emango dutelako, bale? Izaten direlako adibide realak, entrenamendu txikiak eta sentitzen direlako gai egiten ari direnean. Bale? Orduan, beti sortzen dugu lan errutina berdina. Sartu, beraien kuadernoa hartu, etaziko plantilla dituenak, eta proiektua begizten izan da, bale, azten gera proiektu horretaz hitz egiten eta zer tokatzen zaigun egitea, edo zerrez, zer hobetu behar dugun, batez ere, proiektu horrean ez baldin badago, beraientzako ez da existitzen. Ez dakite ja ze konexioak eginda zeuden, ez dakit zer, orduan. Badakit igual batzutan, egun batzuetan, proiektu hori mai batetik edo beste gela batetik ekartzea ez da beharrezkoa, baina horrelako perfilekin bai, mesedez, porque errezten die pila bat konexio hori egiten. Bale, orduan, gero, hor jartzen dut ere bai, eguneko ardurak banatu. Ez, eguneko ardurak banatzerakoan, horrelako perfilak daudenean, saiatu behar gera talde batean balimago, eta igual, tailer osoa banatu behar dugula, 5 harietan, torno atzuk erabiliko dezulako ezekizen, eta balin badakigu aldez aurretik, talde horrek beharko dula torno hori, guazen bideratzea, talde hori, alik eta azkarren. Zergatik, ze igual, partekatzen gaudenean, hor komunitatea sortzen dugu eta aberasgarria izan daiteke, baina hainbeste informazioa botatzen da, ikasleoek hasten direla,
han esan dute gauza bat, hemen beste bat, hor beste bat, eta azkenean egiten dute konexioa esatezu, eta konexioa nondik ateratzen da zen, nik ez dute hori esan. Baina azkenean, beraiek egiten dituzte konexioa guretzako arraroak direnez, baina beraientzako zentzua dutenez, orduan hori ekiditzeko eta batez ere estres maila jaitzeko, hobe da instrukzioak banan eman eta lehenengoan beraiei. Aizu, gaur tokatzen zaizu zuri pieza hau moztea edo lijatzea, orduan benga, juntzaitez ja zure lanpostura eta jarrai zaitez edo zein zalantza ukitzerakoan etorri nere gana edo zure ikaskiden gana, bale? Orduan, zergatik, ze bilatzen duguna autonomia sustatzea. Eta informazio partekatu horietan galdu egiten dira. Bai, orduan, hori esan da, bai, eta plantillarekin jarraitzeko asmoz, bai, hemen zure diseinua hemen egin, eta gero hemen lehenengo saioa ja daude bete gabe, bale? Orduan, lehenengo saioan beraie betete dute eta egun horretan zer egingo egun. Hemen esaten diogu garrantzitsuna ez dela esaten duguna betetzea, baizik eta lanean egotea. Bai, ze, igual batzutan jartzen dituzten helburuak edo egun honetan bukatuko dut proiektua. Eta igual ez, igual behar dituzte 3 edo 4 egun, zegu badakigu, prestatu ditugu lau saio eta beharrezkoak direla, ez? Orduan, goazen laguntzera ere bai beraiei jartzea behitu. Hau da, helburu osoa, bale, zu jarri ez du oso ondo dago helburu hori. Baina goazen identifikatzera gaurko egunean zer egin dezakezun, bale? Eta hori bai dala garrantzitsuna, bale? Orduan, zer egin dezakezun horretan azpimarratzea, bale, horrela ja, bera, bakarrik horretan fijatuko da, bale, orduan, nik beti eramaten ditut fosforitoiek, bale, ze laguntzen die pila bat, bai, ze beraiek idazten duten modu batea, eta gero, guk horrekin laguntzen diogu, ze ezin dugu negritan jarri edola, bitu, eta horrela ere bai guri balio digu, zer esan diogun gogoratzeko, ze azpimarratzerakoan guk ere bai egiten dugu prozedura hori, en plan, hau esan diot, eta behatortzen danean, gai izan barna, ze bestela berari eskatzen bali madio eta azalpena, igual galdingoa, orduan errezteko, ez? Vale? Eta gero baita ere, zailtasunen bat aurkitu dut, eta nola konpondu dut, eta hori jartzen dugu, batez ere ikasi behar dutelako ere bai, momenturen batean edo egoera ezberdinen aurrean, igual ni naiz beraien tutorea, baina enpresan daudenean nila ez naiz egongo, edo etxean daudenean jakiteko, gauzak batzutan konpontzen direla alboko kidearekin, beste batzutan aurrean duten irakaslearekin, edo beste batzutan, pasilloan dagoen irakasle bati egiten diotela galdera bat, bitua, zuzera, elektrizitateko ardura una bitu, akatzalantza bat, aldi guztu lagundu, ez? Beraiek ikusteko, eta ez, igual beste ikaslentzako, ateratzen zaie, bitu, galdetzen dut, edo bilatzen dut, edo nire aitari galdetzen dut, baina hauei, bai, konstantzia auki behar duten, nola egin behar duten, gero guk ere bide hori goraipatzeko. Bitu ze ondo, bitu, zure kabuz konpondu dezu hau, jakin izan dezu nori galdetu. Ez dezunean lehenengoan lortu, juntzea beste pertsona baten bila, eta ez beti pertsona berdinaren bila, ale? Orduan hori oso garrantzitsua, bai, horregatik lantzen dugu hor. Bai, orduan, hori eginda, ez dakiten boraz nola noa zen, ondo, bale. Hausnartzeko momentua iristen da, bale? Eta hau da momenturik zaiena horrelako perfilentzako. Orduan hemen, gu izan behar gera, galderak egiten dituen kontzientzia hori. Bale? Orduan, eta beti ere esaten dut, ez ditugula egin behar galderak jakiten duten edo ez baiestatzeko. Bale? Adibidez, galdetu behar dudanean gauza bat horrelako perfil bati, esaten dio, aizu, bitu, ze ideia hona auki duzu, neri etzaita hau bururatu. Azalduko zenidake nola planteatu duzun, ze igual beste taldeetara informazio plazaratzeko, garrantzitsua izan daiteke. Horrela, beak sentitzen du, ari garela galdetzen, ze beti ere, jaso izan dituzte galderak orain arte, egin dezu motxila, egin dezu hau egin dezu, orduan sentitzen dute, eta batzutan esatute bai, baina ez ezko bat, eta zuk badakizu ez ezko bat dela. Orduan, guazen pixkatera bai, giro aldaketa hori bermatzera, eta galderak beste modu batera egitera, bale? Orduan, horregatik, egiten ditugunean elkarrizketa horiek hasierako trimestrean eta trimestrearen bukaran baitare balio digu ikasloien gauzak gehiago ezagutzeko jarraipena nola egin aldiogun, bale? Eta zeintzuren beraien gaitasunak identifikatzen juteko, bale? Eta gero, familiekin eta tutorekin lanketa berdina egiten dugu. Egiten dugu ikasle horren errealitatea zein den, zeintzu diren eskolan landuko ditugun hildo horiek, eta saiatzen gera bai familia aldetik eta bai gure aldetik hildo berdinak izatea. Bale? Eta familiaren nahiak baldin badira titulazioan, lanketa egingo dugu, titulazioa ez izateko behar hori ez, izateko ikasle horren garapena. Bale? Azkenean ikusi izan dugu, gure prozesuan,
azkenean ikasle bat zegolako 2 urteko prozesu horretan, eta sentitzen zula ez zula zer ulertzen, ez zitula lagunak egiten, Maiderrek aipatu duen bezala ez, maila ere bilatzen dituzte beste adineko pertsonak, eta aldaketa egin genunean hor egin behar izan genuen prozesu txiki bat, pixkat lantzeko autoestimoa, konfiantza ez, azkenean ez naiz gaiz, etortzen naiz hemen beste talde berri batera, baino pixka bat, eta gero familiari erakutsiz, ikusita, gero beak nola garatu dituen bere gaitasun guztik, aldamen nabarmena egon zen. Orduan horrelako aldaketak bideratzen dira batez ere horrelako errekurtsoak martxan jartzen ditugunean eta ja horrelako ikaslekin esertzen garenean eta familiarekin esertzen garenean hitz egitera. Orain arte hau gertatu da. DBH-en bide hau egiten du, orain gaude hemen, eta jari gera bizitzari behiratzen ez. Ja ez da bakarrik, etorri eskolara, gauza batzuk ikasi, ja da, luzarora egiten dugun proiektu bat. Orduan, hori kontuan hartuta, eta hausnartzeko prozesuan, erronkaren argazkia ateratzen dute eta hor egokitzen dute, batez ere horren inguruan hitz egiteko, ze igual ja proiektu ez dugun aurrean, edo zerbitzu bat izan danean, bizkat zerbitzu horren irudi bat eukitzea laguntzen dielako, Orduan, zertarako balio du, aber betetzen duen horren, hemen errubrika itxasten dugu, eta baita ere eskatzen diegu beraien autoebaluazioa egitea, batzutan, ez dira gai izango, azkenean gure laguntzarekin, juten dira hartzen nunda den beraien gaitasunak, nunda den beraien beharrak, eta azkenean, igual lehenengo hiruhilekoan edo bigarrenan ez, baina ara, bigarren urtean edola ja azten dira kokatzen, eta hori guretzako oso ona, azkenean lanpostura juten direnean, ja ez direlako hasiko, ni dakit hau egiten, eta gero jartzen direnean, en plan, esan dut, baina orain, sufrimendua ezin dut, eta eta porrota ez, orduan esateko babitu honi naiz, gau hau egiteko, baina zure laguntzarekin igual, halko nuke beste gozatu, baina seidazu, eta gero nik esango ditut, bizkat, ohitura horiek martan jartzeko, gero. Erronkaren zein zatia atera zaizu hobeto, ikusteko ere baitaren nunda den beraien gustuak, urrengo erronkari begira, ikusteko, igual, algarela egokitu modu batean, berari ematen hori, ze azkenean Maiderrek esan duen bezala, memoria hori oso selektiboa dutenez, goazen hori erabiltzera, ez? Baldin badago proiektuan zerbait beraien gustoa dana, goazen hori bermatzea, horrekin lortuko egu beste prozesu bat martxan jartzea, berriz, esango dute, autoestima, konfiantza, baina ikasle hauekin hori da landu behar duguna, ez? Bere osotasunean, Eta gero hemen ikasitakoa nun aplikatu dezakezu, Zergatik, ze beraiek ikasten dute gauza bat, baina gero igual, aulki bat egiterakoan edo soldatzerakoan, igual, trantsizio hori egiteko, babitu, hemen egin ditut, aulkiaren patak edo horrelakoak, mai bateko patake aukera izango nuke hori egiteko, ez? Pixkat, transizio hori egiteko eta laguntzeko, ze bestela izaten nik ikasi dut, eta orduan nik bakarrik aulkiak egiten, baina ez da bakarrik hori, haratago juten da beak ikasi duna, Orduan gero, zertan hobetu behar duzu, pixkat urrengo erronkari begira, eta gero erronka osoan zehar nola sentitu zera. Azkenean emozioetaz hitz egin behar dugu, ze badute hor landu ez den prozesu bat, eta gure kasuan 3 urte dugunez, ditugu momentu batzuk non emozioi buruz hitz egiteko, zerbait gehitu nahi duzu, ze batzutan igual taldean gaudenean ez dira gai, edo esateko babitu hau gertatzen zait, ez dakiz zer, edo hau kostatzen zait, edo eske hauekin arazo bat daukat eskolatik kanpo, hori askotan gertatzen zaigula, azkenean erritmo oso ezberdina dituztelako, eta horiek batzutan gelara etortzen digulako, laguntzen digulako ikas komunitatea sortzen, ez dala bakarrik gelan. Kalera ateratzen garenean, horrelako perfila kontuan hartzea ere garrantzitsua delako, eta batez ere, antzematen etzaielako behar bat dagola beraien jokaeren atzetik, ez? Orduan, gero hemen, bukaeran hauek izan dira zure lorpenak bai izaten da, irakaslegoaren ardura bat, batez ere gurekin lanean ari direnean, hauz ematen ditugunean, baina igual lanbidera juten direnean eta sentsibilizazio hori ez dagoenean, jasoko dute, emaitza horiek idatzita. Orduan, lagundu behar diego ere horiek nola identifikatzen diren, ze bestela, bukatu dut ikastaro hau, baina ikastaro honek, zer esaten du, hainbeste hitz teknikoak ditunez, orduan laguntzen diegu horretan, orduan, momentu honetan egiten duna da galderak bideratu, konexio berriak sustatzeko, adibide realak plazeratu, inoiz ez abstraktuki hitz egitea, horregatik ateratzen ditugu makinak, aldegun guztia izan behar da, ikutzen,
aukera balin bakozute, atera dena. Bai, eta gero emozioen kudeaketa eta horren parte tokatzen zaigu beraien bide lagun izatea, bale? Binkulo bat sortzea, ze binkulo horrekin lortuko ditugu gauza asko igual beste modu batera lortzen ez direnak, bale? Orduan, baitare lehenengo hiruhilekoan gure lan gehiena egoten da ikasle hori ezagutzen zeintzu diren bere nahiak, nun egiten duen asteburuan, norekin bizi den, pixkat, gauza guztiek ematen digula informazio berezi bat, bale? Gero berekin lanean ari garenean, ba hori ikusten dugunean blokeatua, ez diogu hitz egingo soldaduri buruz baldin badago blokeatua. Ez, beste gai bat hartzen dugu gustuko duna, lortzen dugu desbloke hori martxan jartzea eta ja dagoenean prest entzuteko eta informazio berria jasotzeko berriz hitz egiten diogu soldadurari buruz, bale? Orduan, hori kontuan hartuta, hausnartzeko prozesua bideratzen dugunean, baitare etortzen zaigu, nola ebaluatu, ez? Eta hori izaten da gure kezkarik handiena. Esan duguna, ebalatu behar dugula, beraien gaitasunak eta noraino iristen diren, ez? Ez nora iritsi beharko luketen, ez? Noraino iritsi diren. Promozionatzen baldin baute, oso ondo, ez baldin baute promozionatzen, guazen ader ikustea zeintzu diren bideo horiek, batez ere gero lan egiteratuetan aukera horiek izan alizateko, bale? Ez izateko, DBH-en gertatzen den hori, titulazioa lortzen dutenean, gero ja, lanpostu batean edo oinarrizko lanbide heziketara sartzeko, hor ja, ez, bidea izten zaielako. Orduan, azterketa egokitzea, ez da maila jeistea. Inbar duguna da, leheno esan dugun bezala, instrukzioak banan-banan. Azterketak balin baditu 10 galdera, 10 galdera horiek zatitu eta banan-banan eman bartzaie eta esan ez dituzu 5 minutu hau erantzuteko. Eta 5 minutu horiek bukatu horrez baitare, venga, dituzu 2 minutu, venga, ondo ari zera, venga, idatzi, pentsatzen dezuna, ze bestela, denbora daukatenean hasten dira, bueltak eta ematen ez, konexioak egin nahian, eta ez, igual lehenengoan atera zaion ondo dago, bueno, bai, orduan hori. Orduan, hemen dakazute eredu bat, bale, batez ere benetazko testuinguruetan egin behar direlako, bai, batzutan galdetzen dugu, venga, nola soldatuko zen dituzke, 2 metalezko pieza horiek, ez? Orduan, hori oso abstraktua da, baina hori kokatzen balin badugu berak egin duen lan horretan, haizu, bitu, zure kasa egiterakoan, 2 metalezko pieza horiek soldatu dituzu. Venga, azaldu nola egin zenun. Vale, orduan, berak badaki ze prozesu jarraitu zuen, eta gai izango da hori aurre egiteko. Eta hemen nola zeuden, 2 puntu nahaztuta baitare, galera hori 2 banatzen dugu. Segurtasun neurriak zeintzu ziren zehaztu. Vale? Orduan hori, gero azterketa ematen dugunare bai, esaldi motzak eta instrukzio bakarreak. Ahoz esaten duguna, gero baitare, bai, eta gero, hitz gakoiek ere bai, ondo azpimarratuz, beraiek jakiteko zer da erantzun behar dutena, bale? Ze bestela gertatu daiteke, hori, parrafo oso handi bat, eta indar gehiena, irakurtzen egotea, eta ez testu hori ulertzen, bale? Eta gero, azterketa praktikoa, ahozkoa, bisuala, gaur egun baditugu aukera gehiago lanbide heziketan, bai, orduan, egiten bali magu ahozkoa, guazen ahozko frogari gordetzera, guazen irizpideak zeintzu diren ondo finkatzera, batez ere izan behar delako, ez dalako, eskikasle honek beharrak ditu, binkuloa sortu dut, ez sortzen zaizkigun gauza guzti horiek, baizik eta beste irakasle bat etorriko balitz, froga horrekin, maila berdinera iritsi behar delako, bale? Ze batzutan, azkenean 3 urtez pasatzen direnean, kariñoa eta horrelako gauzak hartzen diegu ikaslei, eta batzutan bere iztea hori zaila izaten zaigu, bale? Baina konstiente izan behar gera, horrek irekitzen diola mundu bat, eta konstiente izan behar gera zein den bere mundua, bale? Orduan, denbora egokitu eta aurreratu hori jasan dizuen nola egin, bale? Eta gero begirala aldaketa honi esker, lortzen duguna autonomia handitzea, gaitasun praktikoak garatzea, gogoratu indar gehiena ikasle hauekin prototipatze horretan jarri behar dugula, ez konexioietan informazio bila edo horrelako prozesuetan, baizik eta ekin horrekin ikasten dute pila bat, bale? Eta gero, ebaluazioa benetazko testuinguruan bermatzea, ezagutzen duten inguru horretan egitea. Bale, ez izatea beste irakasle batek prestatu duen azterketa bat edola, izatea benetan prozesu guztian egon den irakasle bat, batez ere bermatzeko momentu horretan ikasle horrek aukera izango dula besteen antzera azterketa hori aurre egiteko. Bale? Orduan, hori kontuan hartuta, eta gu beti esaten dugu, edo horrelako perfilak, esaten dugu, igual batzuk aukera izango dutela, azkenean heldotasunera iristen direnean, eta beste garapen batekin eta laguntza batekin lortzen dituztela beste aukera batzuk, igual iritsi daiteke erdi mailara, bale? Baina gure kasuan, eta orain arte ikusi duguna,
izaten da beti ere lan egiteratuetan bukatuko dutela. Batez ere, eginkizun horietan oso onak direlako eta behar dutelako beti pertsona bat, bitu hau da zure zeregina, zuk hau egingo duzu, oso ondo egiten duzu eta bukatuko duzu. Bale, orduan, horrekin, ditugu enpresa batzuk Gipuzkoa mailan hitz egiten ari naiz, hori bermatzen dutena, edo beste ere, baita ere da, saiatu behar gara irakasleok inguruan ditugun enpresa horiek eskolara etortzen, batez ere ikusteko horrelako perfilekin nola lan egiten dugun eta ikusteko ze gaitasunak dituzten eta lanean daudenean ezaguna egiten zaien toki batean eta arduraduna gertukoa denean eta ulertzen duenean ikasle horrek ditula behar batzuk nola lan egiten duen, ez? Eta hori oso aberazgarria da, ze igual batzutan ez dute begirada hori, orduan ekartzea enpresak eskolara oso garrantzitsua da, bale? Bai, guri bisita askorekin hori gertatzen zaigu, etortzen direla eskolara, baina eske uste genuen, klaro, behar hauekin, egingo zituztela beste gauzu, edo tailer batean, ez, izkutatua bezala, eta ez, besteen antzera egoten dira lanean, baina jarraipen ez berdin bat eukitzen dute, bale? Egoten dira belarra mozten, egoten dira soldatzen, modu batera edo bestera, baina hor dihar dute, bale? Orduan oso garrantzitsua, eredu hori plazaratzea, bale? Eta familientzako baita ere. Ze azkenean familiak DBH-en daudenan imaginatzen dute ja joango da honea. Hemen gelituko titulu hori gabe, ez dakit zer, baina etortzen direnean eta ikusten dutenean batez ere erabiltzen ditugu, bertan dauden ikasleen bizitasunak partekatzea etortzen diren bizitakin, hor sortzen da binkulo edo konexio bat non familiak esatute, pues igual bada, hau ez genuen ezagutzen errealitatea, ez? Orduan askotan hezkuntzan baditugu errealitate ezberdina eta ze garrantzitsua den ezagutza, ez? Gure kasuan ere bai, eraldaketa bat egin genuen lan egiteko moduan horrelako perfiliak sartzen zizkigutelako eta usten genulako, erantzun bat eman bar zitzaielako, ez? Orduan, aukera hauek bizitzen ditugu positasunetik, ez? Zailtasun batetik lortu dugu bide berri bat eraikitzea eta horrekin batzutan asmatzen dugu eta beste batzutan ez, baina hau da hezkuntza. Ez? Batzutan lortzen dugu iristea eta beste batzutan ez. Así que hau da dena. Mila esker Igon. Egia esan oso azalpen argiak, ez? Oso strukturatua eta hau suposatzen dut ez dezuela bi egunetan egin. Urte askotan sortu den egokitzapen bada eta zoragarria, así que mila esker. Vale, ez dakit orain 5 minutu ditugu, norbaitek galdera bat egin nahi badio Igoni, aprobetxatuko dugu orain tarte hau. Eta bitartean, nik komentatuko izut hori hor agertu den esaldi bat, ez? Azkenean egokitzea ez dela maila jaistea. Eta hori irakasle askori kostatzen zaigu lertzea, ez? Badirudik ikasle bati diagnostikoa dena dela, ez? Egokitzapen bat egiteak ematen du erresago jartzen diozula gauza, eta ez da helburu hori edo erreztu inbar diozula, baizik eta helburu hori lortzeko, bidea errezten diozu, da aukera desberdinak eman, ez? Bai, asko gustatu zait esaldia. Ez dakit norbait animatzen dan, galderaren bat egitea, hemen partaide batek bai komentatzen du hori zuen asteko txosten hori oso garrantzitsua dela, ez? Berak garrantzi handia ematen diola, bai ikaslearentzat eta baita familientzat ere. Nik uste familiek ez astero beraien seme alaba nola doan, eta batez ere hauen helburua dela ez beti begirada positibo horretatik sortzea, orduan. Eta hori puntu bat irakaslegoi eskatzen digula esfortzu bat, ez? Ez da izaten berehala ateratzen den prozesu bat, izan behar da lanketa txiki bat, hor bat ditugu orientatzaileak beti lagungarri, ez? Eta ez laguntzen digute begirada hori zabaltzera, ez? Azkenean ez gaude ohituak horrelako mezuak ematera astera, eta esatezu, eta astero lortuko ez zerbait, eta martxan jartzen zarenean, azkenean esatezu, eske, janago tailerran eta ari naiz begiratzen ere bai, ez? Zertan hobetu duen, ez? Beti, hori, aurrera egiten ari danaren seinale, ez? Guretzat ere entrenamendu bada, azkenean. Mira, hemen galdera bat sartu da, ea irakasleoi formakuntza ematen diozuen. Bai, haukagu lantaldean Jesus dana eta askotan ematen dizkigu formazio ezberdinak. Gero baita ere hortzadar elkartetik familiaekin egiten da. Gero eskolan badaude profesionalak urtetan ibili direla lan egiten horrelako perfilekin, eredu ezberdinetan, gureaken, eta horrek zabaltzen digu gure begirada eta laguntzen digu horrelako perfilei
horrelako perfilekin lan egiten dugunean, beharrezkoa da formazioa, bai edo bai, gaurko egunekoa bezala, ni saiatu naiz nik egiten dutela sume edo apaltasunetik egitea, osea badakit asko hobetzeko dagoela, baina hori da gure realitatea eta hori da saiatu garena zuekin konpartitzen. Oso ondo. Printzipioz, ez zaigu beste galderarik sartzen. Nik uste dut bi aurkezpenetan kontaktuak eta ageri gelditu direla, bestela interneten zaudeter ere. Beraz, norbaitek fundazioarekin, ikastetxearekin edo elkartearekin kontaktuan jarri nahiko balu, badakizue zein den hauen kontaktua eta nik uste prestutasuna ere badutela. Beraz, gure partetik, hau izan da dena, eta mila esker berriro konektatzeagatik eta animo ikasturte bukaerarekin eta energia hartu datorren ikasturte hasteko. Mila esker.